Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, haze eguraldi kaskarra, zaparradak, ipar-mendebaldeko haize boladak, etorri lasai gure kafetegiko goxotasunera. Gaur, kafeaz gain, pastelak eta kandelak ekarri ditugu. Beraz, gerturatu gurera, ondo zainduko zaituztegu. Izan ere, naiz eta hilda dagoen, gaur emakume bizkaitar bat izango da gure protagonista. Bera eta bere adina. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Gaurko egunez 1903an Pilar Prieto Rubio jaio zen Bilbon, lau anaietatik nagusiena izan zen, eta zergatik den ezaguna? 111 urte eta 59 egun bizi izan zelako. Luzaroen bizi izandako bigarren euskal herritarra, Francisca García Torres Nafarraren ondoren, eta Euskal Autonomia Erkidegoan Luzaroen bizi izan dena. 2015an hil zen, Palentzian, eta begia zeinen bitxia den datu hau. Egun berean eta hiri berean Claudia Martín García zendu zen, 110 urteko emakumea. Han egongo da Luzaroan bizitzeko iturria. Zure zapatak lotu eta zure ile urdinak orrazten, denbora pasatzen da baina beti udazken. Beti zuk zaindu nauzu baina orain ninabil zure zaintza. Esan bezala, Pilar Prieto lau senidetatik nagusienak 1903an izan zuen jaioteguna. Oso desberdina zen garai haietan Bilbo, gaur egun ezagutzen dugunarekin alderatzen badugu behintzat. Urte hartan greba orokorra egin zuten Bilbon. Batez ere mehatze eremuari eragin bazion ere ondori handiak izan zituen Bilboko bizitza sozial eta politikoan. Eskatzen zuten gauzetako batzen, astean behin kobratzea, eta ez 35 egunetara. Hasiera batean greba lasaia izan zen arren, segituan gaiztotu zen giroa. Udaltzainek udaletxearen atarian neskato bat hil omen zuten nahi gabe, eta hori izan zen istiluen pizgarria. Meter horas extras aunque haya protestas, el bienestar, la seguridad, la tranquilidad que resulta de cobrar a fin de mes. Bilbo ez ezik mundu oso ere oso bestelakoa zen. 1903an. Urte hartako abenduan, Orville Wrightek autopropultsatutako hegazkin baten lehen hegaldi kontrolatu egin zuen, bere anaia Wilburrekin batera, Amerikako Estatu Batuetan. Eta gertakari horri hegazkinen jaiotza deitzen diote. Beraz, hegazkinik gabeko mundu batean jaio zen Pilar, eta zeruan egunero hegazkinak ikusi ziltzen. Urte handi izan zen garraio bidentzat, urte hartan Henry Fordek Ford Motor Company autofabrika sortu zuen. Eta handi kilometro batzuetara Harley Davidson Motor Company enpresa sortu zuten, eta egun hartan bertan ekoizpenari buru belarri egin zioten. Je n'ai besoin de personne en Harley Davidson. Je ne reconnais plus personne en Harley Davidson. Beraz, bizikletak alde batera utzi eta beste motatako ibilgailuak erabiltzen hasi ziren. Tira, guztiz ez, efemeride hau asko gustatuko zeginigo. Pilar Prieto jaio zen urtean egin zuten Frantziako Touraren lehendabiziko edizioa Parisen. 1903ko uztaiak 1 eta 19 artean ospatu zuten 6 etapatan banatutako 2228 kilometroko ibilbidea eginez. Gaur egun L'Equipe izena duen Lauto Belo aldizkariak babestu zuen, eta bilbidea Henry Desgrangesek diseinatu zuen. Lehen edizionen garaia Maurice Gagin izan zen, proba bataz beste 25,6 kilometro orduko abiaduran bete zuten. Gutxitxo ez da? 6 etapetan esan duzu, baina 16 izango ziren ez da? Ez da Típica
Uztailaren batean abiatu baziren da 19an iritsi, eta 2.928 kilometro egin bazituzten. 16 egun pasago ziren, 16 etapa. Oin igual egunero ez zuten korrika egin. Eta etapa bakoitzan 600 kilometro egin zituzten. Askotxo igual, ez? Zugor, zaiklinia jutentzean egon juri 600 kilometro, ez baino... Ez, gerture ez. Tira, hortxe turraren batazbesteko abiadura 25,6koa izan bazen, gutxitxo garaia, etako bizileta, balie bide, txoko batean eta bestean urbila gelditu behar, jatera ere antxe mendaten atarietan, eta mendate horretan, gaietan geratzen ziren, beraz, abiadura, txokuna orduko honenak ere aixek izango ziren, eta nahiko bixi bazio. Baina hoixe gauzak asko aldatu direla ordutik. Baina tira, beste gauza batzuk ez diren beste aldatu, Urte hartan, Kubak Guantanamoko basea alokatu zien Amerikako estatu batuei. Eta estatu batuarrek oraindik erabili egiten dute. Guantanamoko atxilotze zentroa segurtasun handiko espetxe militarra da. Guantanamoko badiako itsas basean kokatua. Kubako uartean 2002 urteaz geroztik, Amerikako estatu batuetako agintariek terrorismoa egotzitako atxilotuentzat espetxe gisa erabili dute. Gehienak Afganistanen atxilotu zituzten, 2011ko iraiaren 11ko atentatuen ondoren. Gaur egun, 39 preso daude bertan, eta Joe Biden eta Barack Obama presidenten promesak gora bera, oraindik ez da Guantanamoren itxiera aurre ikusten. Baina betzen gure kantua. Eda bazazpi urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Iraiak 11.001, New York baino lehen izan zen la moneda, 17 urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Gaur inoiz baino gehiago aldarrikatuko dute asko Guantanamoren itxiera. Izan ere, gaur giza eskubideen defendatzaileen nazioarteko eguna. Giza eskubideen adierazpen unibertsalean jasotako giza eskubideak defendatzen eta sustatzen diharduten mundu osoko milaka emakumeri eskenitako eguna da. Aizu, gora emakume hauen borroka. Gure aurreko andrek erakutsi digute indarra eta borroka, kolore morez margotzen. Baina 1903 atzean utzi eta 2022 itzuli beharko dugu. Gaur Aitor helduainen etorriko da gurera Mendi Film Festival jaialdia hitz egitera. Juan Ignacio Artxuagare itzuliko da, Irulegiko eskuaren harira. Ea zer kontatzen digun. Eta zabor galaktikoari buruz hariko gara, hori bai hondamendia. Eta nik, zozketaren kontu hori ere jakin nuke. Kontatuko idazue? Gero, akaso, orain saio asteko ordua dugu. Azaroak 29 ditu gaur eta aste artea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok asteburu guztian aguantatu eta aste arte iritsi eta berriz ere hemen ondoan daukat. Julen Goikotxea horregozo, plazerra, arratsaldeon. Baita zuri ere. Bazpa ez esan baita neria ere. Egunero da plazerra, naiz eta berak akaso aprobetxetuko duen erekin sartzeko oraingoan ere. Goiuri ezai zarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nekin sartuko za pixkat? Ze ondo. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 480 garrena du, arratsaldeak 4 eta 15 minutu, azaroak 29, gu hemen 3, Laister 4 izateko pres gainera, gaurko saioa abiatzeko Juan Ignacio Artxuaga bueltan da, eta eman du, zer esana, zer itzigina, zer osnartua, zer kritikatu ere, bai, denari heldu beharko digu, baina lehenago maite duten tarte izango dugu, eta aurkeztuko dizugu Juan Ignacio segituan. Ongi etorri guztioi, esan da bezala bigarren kafea dau, naiz irratian zarete.
Guiuri, badakizu aspaldi ze kantu ez dugun jarri? Guiuri. Ze kantu aspaldi ez dugun jarri? Zein. Hau. Cinema! Esan ostiralean jarri zen, duela egiten izea? Bai. Ez da bagi izango. Ostiralean. Zinetika jaialdia zitze egin genuen, eta klaro, zinea eta dantza ezinbestean. Garbi dago nork ez zuen entzun ostiraleko bigarren kafea. Iketzak gola behatzekin seinalatu, ni bezala xe siestan engo itzanet. Ba, maite duten tarteari heldu behar diogu, Julen Goikotxa horregozo, zein da zure maite duta? Ba, gaur eguerdian irakurri dudan albiste baten arira, ba, gaur eguerdian sare sozialetan ikusi dut, Durangoko Plateruena kafe antzokiak, ba, berriz ere ateak zabalduko dituela, lehenik eta behin, ba, laster datorren astean izango den, ba, Durangoko azokaren buelta horretan, eta gero badakit irakurri dudanaren arabera behintzat Gabonetan ere hainbat ekitaldi egingo dituztela, eta behin jada ba, martxa normalarekin edo funtzionamentu normalarekin martxotik aurrera uste dute izango dela abian. 2008ko abenduaren 31an itxi zituen ateak Durangoko Plateruena kafe antzokiak, eta ba, geroztik ba, Durangon bertan egonda halako nolabaiteko hausnarketa prozesu bat, eta bai alde batetik udalaren ekimenez, eta gero ba, herritar talde batek sustaturiko ekimen baten bidez, ba, egin dute alamoduzko lanketa bat, ba, herriak dituen beharren inguruan, kultur jardueren inguruan, eta itxuraz behintzat, ba, izaera publikoa izango du, funtzionamendu publikoa izango du, udalak kudeatuko du, baina Durangoko talde eta eragile ezberdinek ere, ba, izango dute bertan ba, gauzak egiteko aukera, eta ba, ez dakit, pozgarria edo maite dut, horrelako, ba, eremuak horrelako azpiegiturak, Plateruena bezalako leku bat itxita izate euskal kulturaren zaban nik uste dute tamalgarri xamarra zela, eta horrelako leku bat berriz ere ba, kultur jarduerak egin ahal izateko martxan izatea, ba, pozgarria iruditzen zait. Goiuri, ezei zarandia zein da zure maite duta? Nik maite ditut abandonatutako lekuen argazkiak. Baina bereziki balin badira adibidez ez dakite Txekiar Errepublikako baso batean abandonaturik dagoen gaztelu bat. Balin bada ez dakit, Barakaldoko poligono industrial bateko bulego abandonatu bat, ba, hori zain beste. Bereziki gustatzen zaizkit direnean natura eta abandonatutako eraikinak nahasten direnean. Argazki horiek pila bat maite ditut. A ber, Juan Ignacio, arratsaldeon. Maite zuide. Esai duzu ba. Bueno, nik asteko esan bat dut, maite dudala Julenen maite duta eta baita Goiurirena ere, alegia. Bueno, ba, gure kulturaren zaten garrantzitsua den espazio hori zabalik izatea berriz ere ezpairik gabe berri ona da, kudeak eta dena dela, eta, bueno, kudeak eta ona bada, ba, are hobeto, baina berri zoragarria, eta nik ere ikaragarri maite ditut horrelako irudi horiek, leku abandonatuak orokorrean, baita kaso Barakaldoko poligonoko bulegoa bera ere, baina Juan Ignacio zerreit esan bartzen honen arira. Hor baiztako arma fabrika. Hori da, adibidez. Hori izugarria da estetikoki eta baita liburuak idazteko. Ba, Juan Ignacio Artxoaga, arratsaldeon. Arratsaldeon berriz. Zure maite duta eskatzeko moduan gara? Edo preparatu gabe etorri naiz. Bueno, ba, nik esango izut zein den nerea. Poesia hutsa. Ea zirutze zeizuen hau. Badator. Ea, badatorren? Ez du nahi torrita. Hemen txeduzu. Que somos vascos y vascas, y aún más importante, que somos conscientes de ello y que queremos seguir así por los siglos de los siglos. Somos vascos y vascas, como los de Irulegui, como los de Perú, como Sabino, como los Gudaris, como las Emakumes. Ajá. Seguimos la misma estela. Ajá, como las Emakumes. Hortxe, hortzuzaren diskurtsotik gauza asko azter daitezke. Zer necesidade espainolez aritzeko eta las Emakumes bezalako esaldiak sartzeko. Bueno, ze esan du?
las emakumes, los de Irulegi, eta las emakumes, eta los de Peru. Eta hemen 2000 urtetara ikurriña topatuko dutela, eta hori izango dela Irulegiko eskuaren 21. mendeko isla eta aurkikuntza. Norbaitek esan baina izu, ez dakitze eunekin egingo duzuen, ikurriñ hori 2000 urte barru osorik topatzeko, baina hortan ez du pentsatu hartu zarrek. Baina bere diskursotik aratago, eta olako nostalgia xabinian hortatik aratago, nahi las emakumes sartu behar hori. Los baserris aztu zaio, hori askotan esatea. Bai, los y las baserritarras de nuestra... Vale, nahikoa dugu, nahikoa dugu. Augustia, Juan Ignacio Artxagak bere maite duta pentsatzeko denbora izan zezan. Maite dut, maite dut, eza? Ole, azpare. Atarikoa jarri dira zuen. Zende hau xaxatu beharra daukagu Juan Ignacio. Ea balokartu xamarretorriko te den eta xaxatu beharra daukagu. Nik ez zirila sartuko izu, Ados? Ze, bi deituren kontu zer da, Espainiko ligako arbitroak ematezu, Balengoan deskuritu un Barbero Sevilla zegoela. Futbol arbitroa. Zer? Barbero Sevilla. Zein gozoa den gozoina erreinua oraleku. Juan Ignacio Artxaga Jauregi, maite duta prestatu aldezu? Uranga. Jauregi zurala bada. Topatzen denean nire WhatsAppean Artxuaga, beti agertzen zaizkit bat eta bestea eta batzutan konfundituta ere hasten nahi zidazten, gero konturatzen, ez? Baina maite duta prestatu dekeo ez? Ez, oso motelan ez, olako gauzetako. Dat urrengoa karrikoat, maite. Urrengoan ekartza bai. Edozein kasutan guk badaukagu zozketa martxan jartzeko beharra, eta zozketa horretan, zuei lanean jartzeko beharra, ze asmatu behar duzue, honako bertso hau nola amaitzen den. Naiz dituzun ritmota. Ez, hau joan den astekoa dugu. Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna. Erantzuna? Soldatak baino haundiagoa, dugu erantzunkizuna. Erantzukizuna? Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna. 10 minutu gela bakoitza ta 10 euro. Erantzuna, erantzukizuna, laguna... Hortxe biletu. Bertsoari amaiera. Eta amaiera horrekin idatzi WhatsAppa gure naiz irratiko WhatsApp zenbakira 644-62 telefonora edota bigarren kazearen WhatsAppera 688-722-544 telefonora. Bestalde, hementxe streamingez jarraitzen gaitu zuenok, streaming platformetatik ere, idazteko aukera baduzue. Kontua da, ostiral goizean, arian, goizeko informazioaren arian, antxe izango duzuela, zortudunak izan zareten ala ez jakiteko aukera. 2 sarrera ditugu zozketan, hain zuzen ere, lagundu jazugu hori, larumateko soian onda. Bilboko azken final erdiko hortarako, bertan erabakiko da zein diren final nagusian izango diren azken bertsolariak, eta zuk bertan izan nahi baduzu, bota, bertsoni, amaiera, entzun berriro. Egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna. Soldatak baino haundiagoa, dugu erantzunkizuna. Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna. 10 minutu gela bakoitza ta 10 euro. Ta 10 euro larara. Ez da
Hain erresa, nik uste joan den asteko erresagoa zela. Errima evidenteagoa zela. Edo, Pista bat nahi duzu? Gaia etatuko dugu? Ez dakit pistarik esan dezakegun. Ez? Gaia zein den? Ados. Hotel bateko garbitzaileak zarete. 10 minutu dituzuek gela bakoitza garbitzeko. Egun osoa daramazuek gelaz gela lanean. Hortxe pista. Horren bai. Nik zalantza badaukate bertso hau, oker espaniz 2017ko txapelketa nagusian ofizioka kantatutakoa da, eta Miren Artetxeren bertsoa da. Bai. Erantzunkizuna esaten du. Gaur egun bertsolariak erantzunkizuna esango lukete edo erantzukizuna erabiliko lukete. Zeratan da bertso gintza? Abanguardia linguistikoan? Hoixe. Gerora izango ditugu zozketa gehiago egiteko aukera, Epetrele liburua, euskeraz Julio Villar nabigatzaile abentura zalearen liburua euskeraz irakurtzeko aukera dagoelako. Ibon Gaztainazpik itzuli dugu bi ale ditugu hemen sinatuta eta gure sare sozialetan jarri dizuegu aukera, kontatzeko zein den zuen bizitzako abentura edo zein den zuen bizitzan egin nahiko zenuketen abentura. WhatsAppez 688-722-444, Instagramen sartzen bazarete, lasaiago ere, bertan kutsatxoan idazteko aukera baduzue zuen erantzunen artean, zozkatuko ditugu ostiralean bertan, bi ale hoiek sinatuta eta Julio Villarren ilustrazio eta guzti, Ibonek eta Juliok sinatu zituzte, baina Villarrek alako marrazkitxoare egin zuen, ora barrukalde hortan eta ederraskoak dira, ale biak eta bereziak. Zabaldua hoa iruntzi dana, zabaldua hoa iruntzi dana. Dena iruntzi beharrik ez dagoelako eta gaitasun kritikoa ere bizirik mantendu behar delako. Guk aurrera ingo dugu bigarren kafean eta heldu behar diogu iraganeko gairen bati, hain iraganekoa ez da, bada. Haunarketa ez hain iraganekoa, abia puntua bai. Eta Juan Ignacio Artxoagarekin segitu narituko gara, Irulegiko eskuak honen aurkikuntzak utzi dituen hainbat ondoriorekin, edo tirazte egitu horren txabera kontatuko digun ondik ibiliko garen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bi aste pasadira, okerezpan naiz astelena zela, bi aste eta egun bat, Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren berri eman zutela. Irulegiko eskuaren inguruan hainbat hausnarketa, hainbat adierazpen, hainbat eskakizun egin zituzten, tartean, hizkuntza horri nola ditu behar zitzaion, haren inguruan zer jakin genezaken eta zerrez, egon zen, pixkate erabideetan askatasuna handiz edatu zen hitz bat, sorioneku, eta sorioneku izan zen, trending topic, kamiseta, katilu, merchandising, souvenir, eta bestelakoen, zego juri? Tatuaje askoren inspirazio iturri, eta Irulegins. Eta baita kanturen baten inspirazio iturri ere. Hortan ez gara sartuko. Baina, tira, kontua da, Juan Ignacio Artxoaga asteartean gurean izan zela, biharamun hartan, eta mezu bat behintzat oso argi utzi zuela, bere ustez, gehiagizko zuhurtzia edo bazegoela edo, ez zuela arabat ulertzen nola esan ziteken tutik ere ulertzen etzela testu hartan, beharak ikerketa txiki bat eginda, topatu zituela dagoeneko hainbat antzekotasun, eta hori izan zitekela edo ez, baina tira, bat ere ulertzen etzenik, euskara hori etzela, eta horrelako adierazpen horiekin behintzat oso ados etzegoela, eta ala eta guziz ere, aitortuz, aditu filologiko horiek, tartean Joaquin Gorrotxatik bera, eta askoz aditu aguzirela gailean, eta berak, proposatzen zuena, hausnarketa bat zela, interpretazio posible bat, baina batez ere ulertzen etzen horrekin, tutik ere ulertzen etzen horrekin, etzegoela erabat ados, haren bideoak aleratu genuen guk, edatu genuen, zabaldu genuen, arrakasta itzela izan du, baita kritikan mordoa ere, gero hitz egingo dugu honen inguruan, baina orduztik bi aste pasa dira, Juan Ignacio Artxoaga bueltan da, eta gaiari nolabait ere heldu nahi diogu, zetartean Juan Ignacio, zuk egin dituzu, publikazio bat eta publikazio horren eguneraketa esango dugu, dagoeneko, ikerketa sakon lasaiago batek eman dizkizun aukerekin.
Bai, horrela da. Bueno, joan asteartekoa, nahiko bote prontoko kontua izan zen. Duela bi asteartekoa, ez da? Hori da. Bai. Nahiko bote prontokoa izan zen, baina hala ere, nahiko bote prontoa izan arren, han esan ziren oinarrizko gauzak nik uste bere horretan dirautela, ez da. Bai, komentatu nahi nuke, gero, eztabaida honek jarraipena izan du, zuzeu.com web horrian, baina jende asko, han sartuko ez danez, hemen esan ziren batzuk, egokitu edo zuzendu edo egiteko, ez da. Eta, bueno, bat eraugon aditza, esan nola eugon aditza bazegoen, eta hori, eta igaro aditzaren baliokide izango litzatekela. Bueno, bere horretan segitzen du, esan nuen ez nuela arkitu nongoa zen, nongo aldaera zen. Eta hor disgusto txiki bat hartu dut, zetik gustatzen zait beste hitz asko azaldu dien bezala, ekialdeko euskera, zaraitzu, erronkari, inguru hortako hitzak azaldu dira. Eta eugon, hau, oigan adierarekin arratian azaltzen da, justu beste mutu. Euskal Herriaren beste muturen. Eta hor bueno, naiz eta, ez dakit, pixikatu gustatzen zain, nire buruarekin exigente izatea, eta etzai gustatu. Ez du esan nahi, ezin izan duenik, ez da? Bueno, urte asko dira baitare, eta holako aldaketa horiek, baina ez naiz horrekin gustora geratu. Beraz, esan beharra da, eugon hori arratiakoa da. Orduan, beste auka batzuk sortu dira, eragon aditza badago, eta hori bai iparreki aldekoa dana, geratu edo gerarazi adierarekin, baitare nahiko koherenta, nahiko ondo ematen duna testu inguru horrekin, ekirateren festetan garri geratu edo egon edo holako, bueno, izan liteke, eraulki eta aurkitu eta beste hainbat aditza baditugu jauntzi, hau adiera aldatze ez dutenak, eta bueno, eraugon izan liteke bat, ez da. Claro. Beste bat oso interesgarria eta oso polita. Eta da, bueno, nik ekirate izen propioaren zea defenditzen nuen, eta, bueno, kuriositatez egin nuen bilaketa bat Nafarroko toponimoen datu basean, eta ekirate ez, baina ekiraso ageri da. Eta ez irulegitik oso urruti. Ekiraso toponimoa baldin badago, ekirate toponimoa noizpait izan dela pentsaliteke. Alare, komandoa jarri dugu lanean, ekiraso horren inguruan, badakizu toponimia datu basetan, toponimia guztiak ere ez daudela jasota, eta sarritan gertatzen da, leku bati, batek modu baten deitzen diola, eta aldameneko etxekoek beste modu batean, ez da? Orduan, gainea muga da, aezkoako hiri berrin dago, ekiraso, muga da aezkoa eta zaraitzu bailaren artekoa, eta hor zuen lankide bat, zuen kolega bat Euskal Herria irratiko loitzune amatria, nunbait familia eta angoa duena, Iruñarra izan arren, hortxe dabil, peskizan, zerbait ateratzen dugun, da ia zorioneko ekirate bilatzen dugun, ez? Ekirasoia bada nahiko hurbila eta nahiko balizko ekirate baten aldeko indar egiten duena, baina kontxo, ametsa da, ekirate bera topatzea, ez da? Bueno, Juan Ignacio, zu bazabiltza ikerketa lan horietan zure kabuz, esan duzu inoiz, etzalela filologia kontuetan aditua, akaso toponimian eta toponimiaren inguruan lan gehiago egindakoa zara, antropologiaren girotik ere toponimiak baduelako inoiz bere pixua, aritu ginen inoiz bikingoen edo angloen eraginaz hizketan, eta inguru horretan ere, ikerketa asko egindakoa zara, toponimian utzi zutelako neurri handi batean arrastoa bikingoek, eta akasoiek badira zure esparrutik, zure ikerketa esparruetatik gertuago egon direnak. Baina esan behar dugu, jakin dugunagatik, ikerketa linguistikoa sakonago behintzat orain dagoela abian, Irulegiren giro horretan, eta badagoela artikulu bat, nonbait, Antiquity aldizkari britaniarrak, ez dakit, azpimarratu edo aztertu behar duena, bertatik ondorioak atera,
balekotzat eman, nabardurak egin, aldaketak proposatu, baina egia da Antikiti aldizkaria arkeologian aditutako edo aditua den aldizkaria dela, badirudi horre badagoela antza linguistikoki oinarrizko azterketarik, baina azterketa linguistiko sakonena abiatu dela, hirulogiko eskuaren ikerketa edo aurkikuntza barkatu, jakitera eman ondoren, ezta? Bueno, gonbiteari helduko diot, eta horreta pasako naiz, hitz bat geratzen zait komentatzeko, eta da, segurutzat eman den hitz bakarra agian ez dagoela. Zorioneko hori, agian ez dela zorioneko, sorte honeko, baizik eta zorhi honeko. Eta zorhi RH-ekin, ez hartzailusen RH, bestia, H asperendunakin, hobeto emango luke egin duten transkripzioarekin, zeren hor R bat, zorionekoren R-a, eta gainerako R guztiak diferenteak dira. Bat da zorioneko R-a, eta gainerako R guztiak danak berdinak dira, eta zorioneko R hori ez bezalakoak. Beraz, zerbait badago. Eta horrekin, oso ondo emango nuke, zori ez izatea, txori edo zori sorte, txorien egaldiekin eta lotutako igarkuntza kontu hori, baizik eta zorhi da sasoi frutuei aplikatuta, heldutasunari, zori honeko da, ondo heldutakoa. Sasoi honekoa. Bueno, ez du asko aldatzen esanaia, baina... Beraz, atagatzeko bi zitroiak zogigabekoak ziren, ez da? Izan liteke, zatik gainea, deigarriena hitz horren inguruan da, oso hitz importantea izan dela bere garaian hango euskeran, zeren hango erderara pasada. Eta orotarikoak dakar, inork ikusi nahi baldin badu, zorhi begiratuta, ZORHI, zangotzan, oraindik, erderaz, soriko esaten dela. Soriko esaten dela, zerbait ondo heldua, ondo umotua den fruto bati, sorika, esate zaiola frutuari. Bueno, hori detalle bezala, ez? Azkenian, kuriosoa litzateke, segurutzaten mandako gauza bakarra, hori ere diferente izatea. Baina, bueno, aukera bada, besterik gabe. Alare, Juan Ignacio, ari zara hemen, tira, zorioneko hitz hori zalantzan jartzen, pentsatu nahi dute belazak eta gorrotxatik hori aditzera eman dutenerako eta adibide guztiek zabaldu dutenerako halako askatasunez egongo dela hori ikerketa bat eta hor zalantzarik ez dela egongo edo. Hor daukagu lehen esan genduen baitare, aurrekoari helduta, desifratu beharrekoa testua gainean zala, ze jarrera zegoen horren inguruan, ez da? Eta ez erretzala ulertzen, zergatik esate zen, eta, nahi gustatzen zaitu ondo pentsatu izatea. Ez gaizki pentsatu ez, albaldin badet ondo pentsatua. Eta hor, badirudi ez dagoela artikulurik, aurkeztu zutenian ez zuten horrelakorik ezerraitatu. Gero, nik uste reakzio bezala, atera ziren esanez, baietz badala artikulu bat, baina denbora eman behar dela, zatik artikuluak bialdu behar direla, prestigiozko aldiz jaritara, eta han, ikuskatu egin behar dituztela, beste aditu batzuk, eta bar, eta bar. Erreakzio hori ez da oso ondo ulertzen, batetikan euskerari buruzko fonetika diakronikoa zainek ikuskatuko duen hemengo filologo zaparte, Inglaterran ez dakit nor dagoen hori ikuskatzeko. Eta bestetik, esan duzuna, ez da, aldizkari hori arkeologiari buruzkoa da. Orduan, nik ez dakit, beren hausnarketa filologikoak arkeologiari buruzko artikulu baten barruan sartu dituzten, edo despistean gabiltzan berriz ere artikulurik ez dagoelako, eta arkeologoek alderdi arkeologikoari buruz egindako artikuloa antikiti horretara bidali denaz ari diren, ez dakit, ez zait bat ere garbi geratu, eta ez dakit benetan artikulo filologiko bat badagoen edo ez dagoen. Eta ez du laguntzen, esan duzun bezala, antikiti aldizkariak ez dela filologi aldizkari bat, arkeologi aldizkari bat da. Ondo pentsatzen jarrita. Ni pentsatu nahi dut, esaten badute ez dela tutik ulertzen, eta hori dana dela. Artikulo bat idatzita daukatelako, eta artikuloa idatzita gero, beste zerbait azaldu delako.
Nik hori pentsatu nahi dut. Eta hori lotzen dut, zetik beste aldetik, behin eta berri zentzun dugu, halako gaztaroko fedez esan da, arkeologoei, seguru gaude beste zerbait oraindik azalduko dela. Hori askotan esan dute. Eta segurtasun horrek bai, kakotxartean gaizki pentsatzera. Gaizki pentsatzera, ondo pentsatzeko. Bai, gaizki pentsatzera nara mala esateko, hemen badago beste zerbait. Eta horrek bai oso ulergarri egingo lukela, Gorrotxategi eta enparauen jarrera ez errez ateratzeko. Pentsatu, egin duzula artikulu bat, pasa duzu 4 hilabete, ondo aztertzen zea guztiak, artikulu bat prestatu duzu, eta guain abisatzei zuen arantzaditik, beste bat. Eta baduzkazu, igual antzeko hitzak, edo beste batzuk, edo hitz berdinak beste testu inguru batian, ez dakit, informazio berria, eta orduan gehatzezea, zure aurreneko artikuluekin zintzilik, eta bestea aztertu beharrean, gauzak fundamentu gehiago esateko, ez da? Horrelako zerbait, ondo pentsatuta nahiko nuke, hori pentsatu, ez da? Horrelako zerbait ote dagoen. Bai, badaur kontu bat, saiatuko gara, ez, filologian aditu diren beste batzuekin, akaso Joakin Gorrotxategi beraren onbidatu behar dugu saiontara, eta harien bat galdera egin, ez, baina filologian aditu diren batzuekin harremanetan jarrita, badagoela joera bat orokorrean ez da gehiagik hitz egiteko unea, ez? Utzi zaiogun ikerketari aurrera egiten da, hori errespetatzen dugu. Baina, mikrofonotik kanpo, bai, hainbat filologia dituk, hainbat filologok, esan didatela. Ez dutela gehiagi ulertzen nola ondoriozta daiteken sorioneku hitz hori. Horrela dela eta hain ziurtzateman testu inguru guztia ulertzen ez bada. Sorionekuren batez ere azken 3 hitz horiek, egu, bazeuden belazak eta Gorrotxatek berak ez, ireki xamar utzi zuten interpretazio aukera bat, eta nola den posible hain ziurtzat eman dugun, akaso kazetarion errua izan dago ere, sorioneku mundu guztia jarri du martxan, eta venga. Baina kontestua ulertu dabe, nola den posible hori horrela dela hain ziurtzate ematea. Eta horrik gehituko niokenik beste hausnarketa bat, eta hau iritzi personala da noski, akaso inora saldatuko da, baina nola den posible, ikerketa linguistikoa egin gabe balin badago azken muturreraino eta azken ondorioetaraino eta kontestu hori guztia, tutik ere ulertzen ez den giro horretan, zergatik egin den aurkikuntzaren berri emate hau, aurkikuntzaren gairik garrantzitsuena, ez balitz linguistikoa bezala? Esku horretan testurik agertu ez balitz, uste dut inork ezkeniokela horrelako garrantziarik emango. Irulegiko eskuan dagoen garrantzia nagusia, aurkikuntza arkeologikotik aratago, eta badu bere garrantzia noski, duela 2001 urteko pieza bada, garrantzia nagusia, Juan Inazio, esango nuke, testuan bertan dagoela, euskairaren ustezko agerpen horretan, edo baskonikozko, edo deidi zaiola aditu bakoitzak nahi duen modura, ze hor ere badago autu politiko bat hizkuntza horri nola deitzen zaion erabakitzerako orduan, eta hori horrela dago, zientzia ondo dago, baina linguista batek duela 2001 urteko hizkuntzari nola deitzen dion, ez da zientzia soilik. Hor badago literatura zientifikotik eta zientifikoa ez den aututik ere bai. Baina, bai iruditzen zait, ikerketa hori erabat gauzatu gabe egonda, eta horren badakigu, ari direla, lasaiago eta bestelako adituekin kontrastean, eta horrela behar du, zientziak, naiz eta soziala izan, ez dugu aztu behar, hizkuntza baten analisia ez dela karbono 13aren prozesuaren parekoa, zientzia da, bai, soziologia ere zientzia da, antropologia ere zientzia da, baina gauzak hain ziurtzat jotzea beti ez da resa, zientzia sozialetatik, baina tira, hori horrela izan da. Nik pena mandit, eta uste dut ez dela bideorik egokiena izan, euren arrazoiak izango zituzten noski, eta horietako batzuk galdetzeko aukera izango dugu inoiz, momentua heltzen denean, baina bai, nola izan den posible horrelako aurkikuntza baten berri ematea linguistikoki analisi guzti hori egin gabe baldin bazegoen edo behintzat ikerketa sakonago eta zientifikoago bat egiteke zegoenean. Horrek eman dit zer pentsatua, ze dagoeneko ondorio batzu jaurti ditugu eta uste dute ez duela berriro lortuko irulogiko eskuak ikerketek diotela, baita ez dakitze astakeria agertuko balitz ere, duela 2 aste izan zuten entzute izatea.
momentu hartan, zegoen benetan interes informatiboa eta hortik aurrera ez dakit lortuko dugun. Ni horrez nago ados, baina ikuste bendikan. Eta beste bat azalduko balitz, berriz ere piztuko litzatekela. Beste pieza bat agertuko balitz bai. Baina esango balu ikerketa linguistikoak hori euskera dela gaur egungoaren oso antzekoa ere? Ni ez nago hor barruan ez ditut etxe barrutikan ezagutzen ze gertatzen ari dan, baina imagina dezaket ikerketa filologikoa oso garrantzitsua den bezala, badagoela ikerketa arkeologiko bat ere, garrantzi gutxiagore ez duena, agian gutzako bai, baina eta gero hor daude interes batzuk, eta hor daude diru laguntza batzuk, eta pentsatzen dutzuk arkikuntza importante bat egiten baduzu arkeologo bezala, gerozuk zure proiektuatan jarraitzeko, eta behar dituzun diru laguntzak eskatzeko, eta bar, izango dituzula segura asko urgentzi batzuk filologoak testu hori irakurtzeko eta aztertzeko ez dituenak. Eta hor, imaginatu nahi dut, ez dakit, baina iruditze zait hor, atera beharra, baitare horren inguruan hautsak arrotu, eta urrengo kanpaina finantziatzeko, eta horrelako kontuk egongo ote diren, ez dakit. Nik hortikan joko nuke, baina ez dakit. Eta interpretazioari dagokionez, ni benetan harrigarriena egite zaitena gaur oraindik da, zorioneko itzultzen baldin bada, eta ongietorriko mezu baten testu inguruan baldin bagaude, kebe ez identifikatzea. Hemen bezala. Hori bai ez detela ulertzen. Horretarako ez daukat esplikazio hori. Baina izango dugu, astetako ikerketa linguistikoaren ostean, izango dugu hori, eta horrexegatik pazientzia zeldu barko dioguni, eta zientziaren eskutan utzi guztia. Horregatik esaten diot, ondo pentsatu nahi dut, gehiagizko sekretismoakin ote dabiltzan, gauza gehiago daudelako, oraindikan argi eman ez dienak. Eta kasoztuk esan duzun bidetik, Juantxo Agirre Mauleonek esan zuen, eskatzen ziola irulegiko eskuaren irudia eta mezua eta erabiltzen zuenari zati bat arantzadiri eskaintzea, zentzuzkoa litzateke guztiz, egia da honek ere jartzen duela mai gainean, akaso ikerkuntzaren ez dakit prekarietatea denitza, baina behintzat funts ekonomikoen beharra horrelako ikerkuntzekin aurrera jarraitu alizateko eta alde hortati behintzat mezu horrekin bat egita bezerik zego beratzen. Arkeologia bizi da eragiten duen zirraratik. Eta zirrarik eragik ez bagu ez dago dirurik ez. Eta kaso horrek azalduko luke, lehen esaten nuena ez, ikerketa linguistikoa guztiz amaitu gabe eta oraindik sakontasunetan sartu gabe ere horren berri eman izana eta ala balitz, eztabaida genezake egokiagoa denala ez, baina hemendik inor zalantzan ez ezala jarri bintzat, txalorik handien arantzadi bintzat, eta ikerketa hauetan egiten ari diren lan guztiari horren inguruan bintzat, nik bintzat zalantzarik ez, bai egin dut zalantza, hizkuntzaldetik hor agertu zen hori erabat ikertu gabe egonik egokien agote zen, baina iritzi personala bada eta hori jakingo dute zergatik egin duten. Diodan bezala inoiz galdetuko diogu. Kontua da, badagoela Juan Ignacio hor iritzi emate hortatik ere, alako liskarra sareetan, kritikaren kontrako kritika nola egiten den, horrek ere eman digu zer pentsatu azken aste hauetan. Batetik azpimarratu nahi detena da, beste hauetan, zuzeu.comen izan diren artikuloetan eta iritzi gurutzatuetan oso rollo honeko eztabaida izan dugula. Eta, hori ez da beti hola izaten, beraz, nabarmendu beharra dago, ez da? Ni uste badugula herri honetan bandorako eta berehala besteakin asarretzeko joera nabarmen egia. Kainismoa pegatu zaigu pixkat, Juan Ignacio. Izan daiteke, ez dakit nola. Hortu zarrek ez dut, pentsatuko luke baino. Edo zer gauzakin asartzeko joerare, eta erraza asartzeko joera badugu, ez da? Eta, ni pozik nago, bi aste hauetan izan dien, ez dakit, zenbat, 60 gora komentario, bi horri izan dien bi idatzietan, 60 gora komentario, eta danak ez badia, 185 oso rollo honekoak. Orduan, oso pozik nago horregatik. Txan dezakegu Twitterren ez bezala, zuzeu mintzate... Ni Twitterren ez da izi bien. Obe, esartu.
galtzeko ezer gutxi dauka. Eta gero, bai, badago, bueno, en fin, antropologo bezala, beti ikuspegia hor jarrita daukazu, ezta? Eta interesgarria izan da, irakurri ahal izan ditudan komentariotan eta kritikatan, bada puntu bat hone ekarri nahi nukena. Eta da, bueno, lagun batzuk, bi lagun ditudan bi pertsonak kritikatu naute, esan ez baino, nola ateratzen, ze butzin bertzaile lanean, eta patxa ezin giagoain hasi honekin ateratzen daula, ezta? Eta, bueno, pues lagunak izan da, eta kritika kasu batean pribatua, bestean publikoa izan da, publikoa izan dan kasua, jagatu geha, sagartotegi bat egiteko. Bai, a ber, asartu behar geha, Ukrainiako gerran, eta ze ondorioak ekartzen nahi zaigun, eta nola goazen ardila bezala, agintari saldu egin atzetikan, olako gauzekin asartu behar geha, ez honek, fonema honek asperena adierazten duen edo palatalizazioa. Bai, pixka bat, a ber, jakin behar dugu gauzak bere tokian jartzen eta horren arabera pixka bat ibiltzen, ezta? Ez zaude ados nirekin, bueno, pues venga, guazen, eseriko gea, hartuko dugu, botila sagartu bat, eta komentatuko dugu, zergatik, eta nik emango izkizu nire arrazoiak, eta kitxo, baina ez da basartu beharrik, horregatik. Bueno, hori aurrenako gauza. Baina horretara joan da, ez da, badaude, eta, bueno, nik uste nahiko orokorra dela, nik bi pertsona hauek esan didate, baina nik uste gehiago hori ere entzun zaiela, bueno, utzi egin behar zaie lanean, ez da? Eta horrekin ados egonda ere, nik uste horrek euki behar ditula muga batzuk. Eta batez ere euki behar ditula arrazoi bide batzuk. Gehiegitan, utzi egin behar zaie lanean, besteok etzeate sartu behar eta kontu horiekin, halako kutsu erligioso bat edo ikusten diot, ez da? Ez oidia eskritura sakratuen interpretatzaileak eta hemen errixea, feligresak pupitrean eserita eta zutik esate zuenien zutik eta belauniko esate zuenien belauniko, ezta? Piskat horko erreflejoa, zut esaten hori dutenik, baina badaola horren zantzutxo bat, eta horren ondoan jarri nahi nuke ni ados nago, esate baterako. Horrelako gauza bat azaltzen da, eta isilik eukitzea, eta inori ez esatea, eta isilean gordetzea, eta bitartean filologoi ematea, eukidezaten patxaraz aztertzeko, 5 hilabete, 10 hilabete, urtebete, behar dutena. Bueno, enbestere ez da behar, zanai. Bai. Muga bat du azkenen analisiak ere, ez? Baina, bueno, gero, aurkezpena egiten duzunean, izugarrizko interesa dauken gauza bat jartzen duzu, eta jendea izan, eta guain danak kieto, etzazue zer esan, etzazue zer iritzirik eman, etzazue zer, guain dikan, konferentzia episkopalak ez du bere azken hitzen, eta kontxo ez. Esan nahi dut, hori ondare bada, baina ondare bada Euskaldun guztiena. Hoi guztiona da, hori ez da filologo batzuen, asko jakinarren hori ez da filologo batzuen ondarea, eta haik bakarrik komenta dezaketena. Ni nire kasura etorriko naiz. Mitologiaren interpretazioei buruz irakurri deten txorakeri bakoitzeko euro bat emango baliate, ez dizuet esan nahi zeko txekin azalduko nitzaken. Ze pasatzen da? Neria da euskal mitologia? Inork ezin du komentatu? Nahi duna? Munduko txorakei gaundina izan dare? Noski, danona da. Gero irakurtzen dunak, beriziko du. Honek ze satelite kontuk esaten ditun, eta beste honek zentzuzko zerbait esaten dula. Baina, esate ez dezue komentatu. Oiek bakarrik, utzi pakean da zeta. Takit, alako kutsu bat ikusten diot, eta bueno, hola botatzen dut, gogoetako gaia bezala, ez da? Azkenian nire iritzia baino, ez da? Baina, takit, alako usai txiki bote, iriste zait, surrera. Kafearena edo liburuarena? Intzentsuarena. Badiendek egin dion, paper leunari lastan. Baina
baina tripatik gertuago. Urdailak ta neguko hotzak. Juan Ignacio Artxogaren hausnarketa honekin agortuko dugu. Oraindik bostetarako 4 minutu falta dira. Juan Ignacio, beste zerbait gehitzeko moduan bazinen gehitu lasai, Bueno, ez da, nik uste importantena esan da hola, ez da? Baina iaz sorpresak datozen, Zegite, aizkoako komandotik zeo-zeote datorren, eta gero, pues, bai, ian noiz argitzen dian, batetikan artikuluarena, zorioneko artikulu hori, irakurtzeko desiatzen gaude. Bai, esango nuke beste gauza bat, eta uste, nonbaiten idatzi nuela baitare. Ondo legoke, nik ulertzen dut, eta oso ondo ulertzen ditut gainea, Gorrotxategi eta Lakarra eta jende hau, nire errespetua guztia dute, asko dakite, eta nik zalantzan bat daukaten nian, haien gana jotzen dut, eta jo izan dut, eta behaiek badakite. Orduan ez dago, alde hortatik ez dut inolako zalantzarik utzi nahi, horren inguruen. Baina, bai falta dela, konparatzen duzu pixka bat etxenikek fisikaren munduan egiten duenarekin, eta fisikan orokorrean egiten denarekin, eta badago, gizarteratze politika bat. Informazioa gizarteratzeko politika bat. Guk, ordenagailu kuantiko bat zer den ez daukagu. Puta ideik ez daukagu. Baina, jardunaldi batzuk egizua, eta tipuak hain azkarrak dira, zerbait ulertaraztea lortzen dutela. Ez da, nahiz eta gauza zaila izan. Bueno, nahi irutze zait hemen, kutsu erligiosoko utzi egin behar zaie, eta haik esan arte, eta haik bakarrik hitz egin dezakete, eta haik hitz egiten dute, baina argitaratzen dute, inoren gana iristeztan aldizkari zientifikoetan, eta eta izkera uler gaitz xamarrean, kontxo, beharko gendukela, eta batez ere, olako gauza bat, interes publikokoa da, beharko gendukela, informazioak gizarteratzeko politika bat. Pedagogia puntu batekin. Bai, da programa bat, eta hitzaldi ezagit, divulgatibo batzuk, edo asko estimatuko genduke. Ni bakit beren bildurra zer dan, satelite asko da hor suelto, hor zehar, bazterretan, eta jendeak egiten ditu interpretazio batzuk, eta nazkatuta daude, hoik nazkatuta daude, bakindik nazkatuta daudela baino, kontxo, soldatan dijua, ez da, nik uste, zerbait egin behar dela, ostrazismo hortatik anatera, eta bide honetik, eta esku honetik, informazio bat zabaldadin, modu, gizarteratu. Tira, Joaquin Gorrotxategi entrevistatzen dugunean, tarte bat utziko diegu, eta orain uste dut hausnarketarako garaia badutela, eta bestelako ikerketetan ere badabiltzala murgiluta, baina proposatuko diogu, hause, eta akaso hemen irratian ere lan pedagogiko horren abia puntu bat egin dezakete, gauzak nolabait ere erresago ulerre ditzagun. Juan Ignacio Artxoaga, mila esker, zoaz pakean, hola jaungoikoan izenean, eta Liza Ataritik zoaz etxera bitean lasai. Edarki. Txaldeon. Aterazaztu ardo bat. Gure kanturik kutxunenetakoa da, Liburuola kafea, Javier Muguruzaren akordeoiaren giroan, egingo du, arratsaleko 5:00 bidea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lander, baldakik euskarazko 100 jokotik gora darela, eta Witcherren beste 3 joko aterako ditu dela, eta Age of Empiresen sagako kriston. Baina zuk zelan jakitzen duzu zolakoak? Game erauntzia irratsaioa. Naiz irratian, aste artero gabeko 12 eta ostaunetan 6 Game erauntzaren Twitch kanalean. Naiz irratia. Ederra geratu zaigu COP27aren biharamuna. Herrialde aberatsenek garapen bidean daudenak diruz laguntzea hitzartu dute
klima larrialdiaren ondorioei erantzutea errazteko. Ez dugu esango garrantzia izan ezin duenik eta era berean ez dugu esango halako gai eta egoera batean izan den adostasun bakarra ekonomikoa izan denik. Ez esaten hasita, ez dugu ezer esango COP27az. Arian, taxuzko analisia egin dute eta guk beste gai batzuei helduko diegu. Ez gara oso desorbitan ibiliko ordea, batetik aiora zabala hartuko dugu gurean. Orain gutxi arte, Nature aldizkariko editore lanak egin ditu, eta egun Cambridge Unibertsitateko irakasle denak Natura gure esku liburua argitaratu du, eta bertan gaiaren gaineko perspektiba izateko zenbait gako aurki daitezke. Xabier Izagak landu du gaia egilearekin. Bestetik, Neiker ikerketa zentroak klima larrialdia eta abeltzaintza lotu ditu eta honako ondoriora heldu dira. Artzaintza erregeneratiboak klima larrialdia arintzen lagun dezake. Abeltzaintza hainbat isuriren eragiletako bat izaki, gaia lantzera deitu dugu, Nerea Mandaluniz Neiker ikerketa taldeko kidea. Goi bileraren itzalean, goi mailako ekarpenak gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 10. saioan. Has gaitezen. Jada entzungo dituzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Arratsaleko 5:02 minutu, bagoaz Naiz Irratiaren estudiotara, Egoi Belategi lankidaren eskutik azken ordukoaren bila. Arratsalde on, Egoi. Baita zui ere. Arratsaldeko 5:02 minutu eta 3 kontu nabarmentzeko entzule, Sara Fernandez, euskaltea lehenik eta behin euskal presoi ezarritako urruntze politikaren ondorioz. Hiltzenetik 19 urte igaro direnean, Iruñeko Alde Zaharrean mobilizazioa egin dutela gaurkoan Fernandez gogoratu eta salbuespenezko espetxe politika behingoz amaitzeko aldarrikatuz. 2003an hiltzen Sara Fernandez autoistripu batean Baldemoroko espetxerako bidean zioala preso zegoen lagun bat bisitatzera. Ordutik, azaroaren 29 bakoitzean egiten dute urteroko mobilizazioa eta oroimen ekitaldia. Etxeraten datuen arabera 16 dira urruntze politikaren ondorioz hil diren presoen senide edota lagunak. Gaurko mobilizazio horretan 100 lagunek hartu dute parte Sara Fernandezen aurpegia erakusten zuen pankarta baten atzean. Iruñeko Alde Zaharra zeharkatu ondoren Aldapa kalearen ondoren egin dute oroimen ekitaldia eta baita aipatu berri dugun aldarrikapena. Mobilizazioko pankartak Sara gogoan zaitugu salbuespen neurriak eten aldarria zeraman. Honekin batera baita esan behar dugu, Usurbilen, Espainiako gobernuaren ordezkariak herri horretako udalari eskatu diola Jose Martin Sagardia plazari izena aldatzeko biktimen legea urratzen duelakoan. Batallon Basko Espainolek hil zuen Miarritzen errefuxiatu zegoela Sagardia, Agurtzan Solabarri eta Usurbilgo alkateak Gogora institutuak biktima gisara aitortu duela ekarri du gogora. Eta politikatik nabarmendu beharreko beste kontua Maria Txibite eta Eneko Andueza PSNeko eta PSeko buruzagi nagusiek bilera egin dutelako gaur Donostian egin dute, euren alderdiek osatzen dituzten gobernuak eta elkarren arteko loturak nabarmendu dituzte. Nafarroako presidenteak gainera EH Bildurekin adostutako akordioak defendatu ditu. Garaizaiotan PSN eta PS egonkortasunaren eta kogobernantzaren eredu direla adierazi dute Hego Euskal Herriko PSOeko bi buruzagiek, Maria Txibitek eta Eneko Anduezak. Kogobernantza eta eskerreko politikak. Ziurgabetasunaren aurrean sozialistok jarraitu nahi dugun bidea. Elkarlana Europarekin, elkarlana Espainiarekin eta elkarlana baita ere autonomi erkidegoen artean. Cuando hay socialistas en los gobiernos, bien sea en España, en Euskadi, en Navarra o en tantos ayuntamientos, es garantía de que esas transformaciones, esos retos de futuro a los que nos estamos enfrentando, se van a atender desde principios de igualdad, con el objetivo de que no generen mayores brechas sociales. Seguramente si estuviera... Arratsaldeko 5:04 minutu ditugun honetan, agur esan baino lehen informazio praktikoa beti bezala. Gogora ekarriko dugu lehenik eta behin bi Luis izan ditugula azken 2 orduetan Gipuzkoan, bata Irunen, bestea Getarian. Azken honetan duela pare bat ordu Luizia izan da Getaria eta Zarautz lotzen dituen Nazional 634 errepidean, horren ondorioz txandakako zirkulazioa ezarrita dago, eta autopilaketak bi norantzetan,
handik ordu betera beste luizi bat izan da, kasu honetan Irunen esan bezala, eta zehazki Nazional 121A errepidean. Txandakako zirkulazioa baita ere puntu horretan eta autopilaketak ondorioz. Azken ordukoa dugu, trafiko zuzendaritzak emandakoa, istripua izan dela Nazional 1 errepidean Bilabonan Irunerako noranzkoan errepidea itxi behar izan dute hainbat momentuz, azken ordukoa dugu berrireki dutela, hori bai autopilaketak mantentzen direla puntu horretan. Beraz, arretaz gidatu badakizue, Bilabonapetik Irunerako noranzkoan Nazional 1 errepidetik pasatu behar baduzue. Hauxe dena momentuz, konexio itzultzen diogu bigarren kafeari, eta badakizue informazio gehiago, hemendik 55 minutura informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz, espaziora begira edo, espazio giroan edo. Sekretu bat kontatu behar dizuegu. Gure lankide den Julen Goikoetxeak badu zaletasun bat. Eta zaletasun, bat baino gehiago. Baina horien artean bat horla nahiko bitxia. Eta da espazioa eta espaziontziak eta astronautak eta galaxiak eta planetak eta... Bueno, juri, akaso zaletasuna deitzea egizkoa izango da, kuriosidadea edo... Bai, bada hor zerbait, azken aldian gainera, duela urte batzuk akaso ez, baina gaur egun espazioan gertatzen den guztia ere kasi unea bertan ikusteko aukera bada ez, YouTube eta antzekoen bidez, espaziora bidaltzen dituzten koete edo dana dilako hiek ere guztiak zuzenen ematen dituzte, eta bai, egia esan, akaso ez dakit pandemiaren gatik, edo etxean egon ginen garai hartan edo, zerbait ikusi behar, eta horrelako gauza ikusten hasi nintzen, eta bai, gehiago da sortzen dian, ez dakit, harridura, edo ezjakintasunak arbi izan da, ez da ideiari gereztu den zer ulertzen, baina bai, bitxia egiten zait, gero batematek esango hori guztiak ezurra da, eta ez dakit zer, eta baina, entretenimendurako gu bezalako hartaburu entzat, gauza sinpila gustatzen zaizkigun entzat, erakargarria edo, ez dakit, ikuste erreza edo, behintzat. Egon adi, goretik oparitxe bat prestatu dizu eta. Epa! Bai. Eta streaming bidez jarraitzen duzuenok begiratu ondo pantaiari ze bideotxe bat jarriko dugu. Moments of farewell. The photographers are taking their last shots. Argazkilariak espaziontzi bati begira. Our space rocket is ready in the center of the cosmodrome. The countdown begins. Atzera kontaketa hasi da. Kosmodromoan espaziontzia prest dago. All eyes fixed on the clock. Denok, ordulariari begira. 30 seconds. 30 segundo. 10 seconds. 10 segundo. 5. The hand reaches vertical. A mighty roar. Our rocket vibrates. White hot flame gushes downward. And the great beast lifts slowly from the earth. We are about to create a new planet. Horrela eman zitzaion hasiera espazio aroari. 1957ko urriaren 4. Sputnik bata Lurra orbitatu zuen historiako lehen satelite artifiziala. In the olden days, explorers like Vasco da Gama and Columbus had the good fortune to open up the terrestrial globe. Hace epika, Now we have the good fortune to Estatu Batuen eta Sobietar Batasunaren artean mantendutako espazio lasterketak teknologia berrien garapen azkarra ekarri zuen, bereziki materialen zientzian eta informatikan. Baina aurrerapen, aro hartatik, koete, ontzi eta satelite tonak jaurte dira espaziora. Baina kontua da, zer gertatzen da hauen bizitza baliagarriaren amaieran.
gizakia espazioa esploratzen hasi zenetik, ura zikintzen ere hasi zen. Hain ezagun eta egun arazo erreala sortuz. Izan ere, objektu hauek 38 kilometro orduko baino gehiagora mugitzen dira. Eta sateliteak txikitu ditzazkete. Mila 1957an espazio lasterketa hasi ondoren, NORAD, Ipar Amerikako defentsa aeroespazialeko agintea, datu base bat biltzen hasi zen hondakin guztiekin, eta egun datuek xamurretik gutxi dute. Izan ere, milimetro bat eta zentimetro bat artekoak diren, 128 milioi objektu baino gehiago omen daude. Wow. Bat eta 10 zentimetro arteko 900.000 inguru, eta 10 zentimetro baino handiagoak direnak berriz 34.000 dira. Hauek misioetan galdutako tresnetatik hasi eta zerbitzuz kanpoko sateliteak izan daitezke. Beste hitz batzuetan esan da, egun aktibo dauden 2.700 sateliteek 8.800 tona hondakin espazialekin partekatzen dute orbita. Hasieran azaldu bezala, objektu hauek satelite aktiboak kaltetu ditzakete. Sateliteek oso sukoiak diren erregai hondarrak izaten dituzte, zeinak kalteak eragin ditzaketen atmosferan. Beste satelite batzuek lurrera itzuliz gero oso kutsagarriak izan daitezken material erradiaktiboa duten pila nuklearrak dituzte, beraz, arazoa urrun bai urrun dugu, baina agian guk uste baino gertuago ere badago. Horrek esan nahi du, orduan adibidez, misioetako objektuak aipatu dituzu, agian astronauta batek mailu bat erabiltzen du, eta mailu hori han galduta gelditzen da, mailu horrek beste sateliteak suntsitu ditzake abiadura bizian mugitzen delako. Hori da. Hori da, duela gutxi gainera, astronautek eta hor espazioan egiten dituzten, ibilaldi esaten zaie, ateratzen direnean horko estazio espazial horretatik, eta mantenu lanak, edo konponketa lanak, edo pieza berriak jartzen ibiltzen direnean, eta duela gutxi irteero horietako batean ikusi zen nola astronauta bati erraminta batek ies egiten zion eskutik, ez dakit zehazki ze erraminta zen, baina ies egiten zion, eta noski astronauta hauek estazio hori berari lotuta egoten dira horrelako ibilaldiak egiten dituztenean, ni behintzaten nintzak eta hausartuko, askatu eta erramintaren bila joaten, eta bai, horretik esan duena ez, ia 28.000 kilometro orduko abiaduran dabilen objektu batek, nahiz eta oso txikia izan, beste baten kontra jotzen duenean, ziur kalteak eragingo dizkiola, eta kalteak eragiten dizkion objektu horrek ere, kolpearekin besteen bat zati txiki ere askatuko dira, eta horiek ere, bazkenean, gero eta zabor gehiago barraiatuta izatea karriko du, espazioan. Again, now that you passed away, my eyes can find you hidden in the town. My heart can bleed, but my head is... Baina gaurko asmoa ez da inondik inora gure entzuleak beldurtzea, izan ere esan genezake gure esku gutxi dagoela. Eta horregatik zuek lasaitze aldera, esan nahi nizuen arazo konpontzeko asmoa duten ekimenak martxan direla jadanik. Esaterako batzuk pasibazioaren aldeko apustua egin dute. Hau da, satelitearen energia iturriak ezabatzen dituzte, eta horrela gorputza orbitan geratzen den arren, leherketa izateko arrisku gutxiago dago. Eta interesgarri iruditu zait, SpaceX konpainiak, Elon Musken konpainia da, eta lortu dute lehen aldiz, suziri bat 4 aldiz berrerabiltzea. Eta berain asmoa da 10 aldiz berrerabiltzea. Ikusi duzue, nola egiten duten hori? Ikusita daukazue, botatzen dute suziria, eta gero, espaziora doan deitu kapsula bat, edo deitu sateliteak edo, han geratzen dira, eta gero, suziri horren motor modura egiten duena, edo bultzatzaile edo propulsoren nagusi dena, horrela jeisten dator, eta
itsasoaren erdian, ontxe dauen itsasontzi batean, tak, aterrizatzen du, lur hartzen du, eta berriz ere, bere erabilgarri konponketak lanek egingo dizkiotez, ez ziur kaltetxoak edo izaten dituela, baina. Eta saiakera guztietan erortzen da itsasontziaren gainean, edo ikusi duzu uretara erori denik? Ez dute erakusten. Uretara eroriko dira, baina beti izango dute badazpada ere grabazioen jarrita, beti ondo amaitzen dira, historia horiek. Ze bitxia. Horregatik esan du lehen hor badagoela baita ere, zalantza sortarazi, ez? Dena ondo ateratzen da. Bueno, noiz edo noiz eman dutez, ez? Ez beharren baten edo istripuren baten irudiren baina askotan behintzat eta gaur egun iruditi bizigaren honetan, beti ondo. Baina orain Ilonek ez du denborarik edukiko horrelakoetan aritzeko, ez da? Orain Twitterren dabil buru belarri? Itxi behar du edo ez Twitter azkenean, zertan gara? Badakigu? Ez dakigu. Pasaden astean jendea triste zebilen. Istear zela Twitter eta Elon Muskek langile guztiak, kalera ez, langileek erabaki zutela lana uztea, eta munduaren amaiera zetorrela pentsatu genuen, baina ez, Twitterrek hor jarraitzen du, eta gainera azkeneko asteetan, inoiz baino erabiltzaile gehiagorekin. Beraz, ezagit. Zer izango da lehenengo, Twitterren itxiera edo gu ilargira heltzea? Galdera da, Gu ilargira heltzea. Eta daukat galdera bat, eta hau ezingo didazu erantzun edo agian txorakri bada, besterik gabe. Niri txikitan erosten zizkidaten horrela puxikak, eta soka batekin lotuta, eta orduan ibiltzen nintzen herritik bueltaka, eta beti ies egiten zidaten. Puxik horiek zabor espazialak dira, gaur egun. Ez? Gora eta gora egiten dute? Hor, begira, adibide bat jarriko dizut, horren inguruan, basauri dela uste dut, jaietan, bada, ez dakit izena nola den, baina muñeko bat edo zerbait festetako ikur edo dena. Eta festen amaieran, egiten dutena da, puxika batzu lotu eta askatu. Eta gero, bidaltzen, jartzen diote mezu moduko bat, esanez, hau nonbaitek bilatzen baldin badu munduko txokoren batean erori dela, bajar dadila gurekin harremanetan, ze jakin nahi dugu, eta munduko txoko ezberdin dezentetatik, gero begiratuko dugea informazio hori lortzen dugun, baina badute horretarako itura, eta badakit munduko txoko ezberdinetatik jarri direla bereiekin harremanetan, hau hemen azaldu da, eta beraz, puxiketara itzulita, kaso denbora batean iraungo dute, baina gero, zuk etxean puxikoa daukazunean ere, denborarekin azkenean usten airea galtzen joaten da, eta hori nun egiten dutela esan duzu? Basaurin. Baztertuko dugu. Irakurtzen ari naiz, eta hemen jartzen du 2014 eta 2017koak guztiak berreskuratu dituztela, bidalitakoak, eta bat adibidez Pragan agertu zela. 2014koa martxoan agertu zen Pragan, badirudi. Eta 2015koa landetan. Ze ona, Ze polilla. Ez barkatu. Pragakoa 80koa markadan izan zen. Ze ona. Aizu ze esperimentu polilla. Baina gurera ekarrita, beraz gureti kezkatu gaitezke, baina ez hainbeste, ezin dugu zer egin. Hori da, izan ere ez dakigu arazoak irtenbiderik baduen. Bueno, ikusi dugu konpontze aldera urratsak ematen ari direla. Nordaki agian etorkizunean 8.800 tona hondakin haiekin zerbait egitea lortuko da, baina bitartean ezer gutxi dugu guk egiteko. Behatzak gurutzatzea eta itxarotea.
Eskerrik asko Goreti Oreja Michelena, gai hau ekartzeagatik, oso interesgarria iruditu zait, eta bai estatu dut, Juleni asko gustatzen zaiola gai hau. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaldeak 5:21 minutu ditu, zuzenean hementxe naiz irratian bigarren kafean, nik oraintxe Goiuri alako kontrasana badaukat barruan, kontrasana, azte nola deitu honi, Julen espazioaren alako maitale da, baina azte hura pasadu nirekin teleskopio bat hortxe sukaldean genuela, ez dio teleskopioari behiratu botatzen erikusi. Zea, zu lotara joan zinenean? Orduan, ateratzen bere gelatik eta teleskopio hartu zuen. Ez, han aditu gehiago baziren, Orion eta aritu ziren, eta ni hor ja atzean geratu nintzen, eta horrelakoetan esaten den bezala, isilik, hankasartzea baino. Orion, ez antzinen bat olean. Orion arraunean dia adituak, Julen. Biok txiste berdina egin duzu. Horen bai, Julen, lanen otziko zaitugu. Arratsaleko 5:22 minutu Mendifilm Festivalen inguruan itzi, berdo. Aizugo, Juri, ondo zaude? Arnasa? Atuan nasa. Amarregun, 59 pelikula, 3 erakusketa, hainbat aitortza, eta Bilbo mendizaletasunarekin loturiko zinemaren mundu mailako erdigune bihurtzea. Hori da, zenbaki eta datu hotzetan esan da, Mendi Film Festivalaren 15. ekitaldiak abenduaren 9-tik 18 bitartean eskainiko duena. Pelikula horiek guztietatik 56 lehiatuko dira lehiaketan, eta 10 euskal ekoizpenere izango dira euskaraz hoietatik 3 izanik. Emakumezkoek egindako eta emakumezkoak protagonista dituzten ekoizpenak areagotzearekin harro dago Mendifilmeko antolakuntza Javi Baraiazarra zuzendariak aurkezpen ekitaldian esan zuen moduan. Urtez urte gora egin dute bai emakumeen ekoizpenek eta baita berauen kalitateak ere gizonezkoen parean edo gainetik jartzeraino. Pandemia atzean utzita, ikusgai izango diren filmetako protagonistekin egingo dira saio ugari eta horietan zeinu hizkuntza ere eskainiko da lehen aldiz. Mendi filmen erraietan barneratzeko, bigarren kafera gonbidatu dugu, jaialdiko komunikazio arduraduna den Aitor Helduaien Mateo. Arratsaldeon, Aitor. Arratsaldeon bai, berdin. Bueno, aipatu dugu, kezpen ekitaldia eginda, jaialdiaren jaialdiko 10 egunen faltan, dena prest, Aitor? Ez. Enuen besterik espero, Denak ointxe hortxe gabiltza, zintzilik bat eta bestea, barruko lanak erabat burutzen osatzen, egia da, gaur urrutik gabe Bilbon bertan itxas museunen dauzkagun erakusetetako bat ja muntatzen ibili garela etzi ostegunez inauguratzeko, Into the Ice, arrazki erakusketa izango dena itxas museunen, eta horrelako dantzetan gabiltza, beste bi erakusketa inauguratuta badaude, hortaz Bilboia ari da mendi arnaste, eta datozen egun hauetan ere, horixe ez, azken ikutuak ematen zenbait gauzi, eta bai, bestelakoan egia da, eta oinarria dena, zeuke aipatu duzuna ez da, pelikula hoien gain dagoen programazio eta ja dena atonduta, aurkeztuta, sarerak aurre salmentan ja martxa osonean saltzen, ondo, badator. Ederki, erakusketak epatu dituzu, aurrera aletuko ditugu, izango diren erakusketa horiek, Into the Ice hori gainera, uste dut jaialderen gertuko lagunen inguruan antolatutako ere badela, baina lehen da bizia Aitorra aipatu nahi nuke, aipatu duzu Bilbon ja mendizaletasun hori arnasten ari dela, pandemia atzean utzita, aurten pentsatzen dut balazta, frenu eta gainentzeko guztiak enduta indarrean datorrela Mendifilm. Igo mendipuntera eta pirikak zabaltza bale, hartu tiro hori, eta bueno, ustez eta gogoz hori ekarri behar dortengoak ez, bilgune izan dedila, hori izan da guk temati hartu dugun kleima,
bilgune, azken batean bereziki Salabebekan, baita Euskalduna Jauregian eta baita noski Golem zinemetan ere, giro hori bizitu da dila, atzera berriz ere aretoak bete ditzela, noski, eskara orain erabat barra libre eta desmelenatuko guztiz, baina, bide horretan gabiltza eta bide horretan, arnastu ezagon birikak zabal-zabalek. Sarrera salmentak islatzen du, jendearen gogo edo eskari hori? Bai, ez dute eskutatuko, orokorrean, zinema sarreran salmentarekin gertatzen ari dena ere, geurei ere gertatzen ari zaigula, nonbait jendea artean, bai, ari da, erosten eta ari da, eta esan da bezala, aurre salmentak bezala, lehendik ere alako pak eskaintza batzuk egin genituen, eta haiek ia denak agortu egin ziren, beraz alderrotatik ere aurrikuspenak oso onak izan dira, eta egia da, esaten ari nintzenan aritik, ez? Zinden eta zer ikusten ari da, oso azken momentura arte jende ikusten ari dela puixka bate erosketa horri edo erabaki hori, ez? Eta dirudi hori ere gertalitekeela, baina horrengoz daramakien martxarekin, joantzeko aste artean zabaldu gezkenoztik, genuen ezkeroztik, gaur atzera 8, oso ondo. Proiekzioetan gainera kaso askotan aurkezpen ekitaldean aipatu zenuten filmetako zuzendariak, protagonistak bertan izango direla, horrek proiekzio hori berari balio erantzi emango dio jendea nolabait erakartze aldera. Bai, eta lotuz pandemiaren azea niona, ez? Horrek ere muga handia ekarri digu joandeneko bi edizioetan, 2020-2021 edizioetan, konbidatuak eta apenas izan ditugu, ez da, bertakoak ezik, ezin gehiagorekin kontatu, eta aurten ordea, aurten atzera berriz ere nazioarteko lustra handia duten konbidatuak izango ditugu, izan zinegileak, izan atletak geurean, eta zorri bakarrik, baizik eta bertako, tokiko izen handiak ere bai, badirudi tokiko izategatik, apalago etorriko direla, ez, baina ja nazioarte mailan izena hartuta daukaten bertako tokiko zinegileak ere geurean. Aitor, sarrerak aipatu dituzu, salmenta publikoa berreskuratu beharra, ez, iraganeko azken urte hauek izan diren modukoak, baina esango nuke mendifilm gozatzen duenak goza dezakela, pelikula bere soiltasunean, filma, zinema, mendia, baina badagoela, ez, mendifilma maite duenaren inguruan ekosistema hori guztia, giroa baino gehiago baden eta pelikulen inguruan dagoen ez dakite, guarnizio hori osorik dastatzeko gozea, ez? Eta hori dela neurri batean berreskuratu beharreko ere zuk zenion bezala azken edizioak hortik gutxixiago izan zuen, ala beharrez, ala intzen zuen egoerak, eta honek berriz ere menu oso hori, pak kompleto hori esango dugu, esan duela, ez? Eta zuzenean, mendi gaien inguruko iztegira etorrita, kanpaleku nagusi bat bihurtzen dena berriz ere, ez? Eta hor, beizkanporretan, gertatzen den guztiarekin, ez da? Eta horretarako bazegoen grin hori, eta nik uste jende hori ari dela erakusten, eta segurenik, hilaren, abenduaren 9-tik, 18 bitarteko 10 egun horietan ere, horixe gorpuztuko dela, aipatu aretoetan. Aurkezpen ekitaldia aipatu dugu sarreran, aurkezpen ekitaldi horretan, ikusi genuen, Javi Baraiazarra bera, diko zuzendaria, jaialdiaren inguruko xetasunak ematen, baina horri izan zen, protagonista berezi bat, Kazuya Iraide, alpinista japoniarra. Han izan zen duten, badakigu hemen ibili dela, Europan zehar eta ibili dela, baina eskatuko dizut, alde batetik bere historioa kontatzeko, norden konta iguzu, eta bestetik, nolatan izan zen duten aurkezpen horretan Bilbon? Ternua friend bat da, eta hori da deigarri, ez? Ternua eta film elkarrekin bideilerroan sartuta gaude, uztarri berean, edo arrasto berean sartuta gaude aspaldidanik, eta elkarkidetza horretik, sortu zen baita ere, noizbait, Kazuya Iraide, berak erala esaten du, bertara ekarri bar genuela, noizbait. Eta, sortatu da, ez egia da, festival garaiko egunetan bertan, baina bai aurretiaz, eta hori baliatu dugu, nolabait ere, festivala badatorrenaren indarra emateko, ez da? Alako European Tour bat antolatu du Ternuak, mutila, alpinista bertan ezagutarazteko, Europan ezagutarazteko, eta Bilbon ekin zion bideri, gaur atzera 8, gero egonda bai Madrilen, bai Bartzelonan, bai Munichen, eta oraintxe baita ere Italian Lekon, amaituko du European Tour hause. Batean eta bestean, jende asko arrimatu zaio, karo, Kazuya Iraide aurkezten dugunean da, eta titularetan ala aurkezten genuen, 3 urrezko piolet dituen alpinistetako bat, bakanetako bat munduan, badira beste 2 launa badituztenak, 3 dituzten beste 2, eta horrek esan nahi du, alpinismoaren elitea dela, ez, Kazuya Iraide, ternua fren bat, ez, Euskal Herriko marka batek jantzten duen Kazuya Iraide. Baina,
lehenengoetako aurkezpenetan, bera gertokian dagoela, hori ari esan eta nahikoa berak esatea, baina hori Europarron kontua da, urrezko pioletena, guk Asiatik ez diogu alako pixurik edo garrantziarik ematen urrezko pioletei, eta horrekin erakusten dizu, tipoa bat, ze humila den, eta bi, ez da bilela loria baten bila baizik, eta bere erronkak burutzearen bila, eta bere erronkak esaten dugunean da, berak mapa bat hartzen du. Eta mapa horretan lokalizatzen ditu, borixez, mendi eta bat horma tente gogorrak eta egin gabeak, artean eskalatu gabeak. Eta izenik ez palin badu, are hobe. Eta noski, bat ere inork izendatzen ez palin badu, erronka bezala, are hobeago ez, eta hori ben bilatuta, hor jartzen ditu bere jopuntuak. Eta dagoeneko dagoeneko, parentesi artean, 43 urte ditu, Eta, egia da, alpinista batentzat, badela adin bat, puskanaka, ez da goena aurretako adin batzutako grina hori ez, eta berak bere burri tortzen dio, 2023a jarreta dukala zapai bezala. Hor, karakorumen inori argitu ez dion erronka bat baduka, dio 7.000ko batean izango dela, seguru, japen argitzen duenean zer den denok dardarra egingo degula, erronka horrekin, eta berak esaten du, hori eginez, itxi nahi duela bere goi mailako alpinismo kazuia jireidek. Eta hori guztiak kontatu zigun, besteak beste bere agerraldian, hori eta nola lortu dituen ez, urrezko pioletaren saria irabazteko kamet, xisper, rakaposi, mendi horietako aktibidade ikeragarriak, ez hori bakarrik, beste asko ere eginak baditu, eta horrela nola jonden pilatzen, estilo bat, munduari begira agertzeko modu bat, eta bat bere buruarekin eta bere erronkoekin konsekuente izateko modu bat, ez? Txapelak entzeko tipo bat. Eta baita ere, erantzi nahi nuke hor, badituela balore batzuk, ez? Transmititzen dituen balore batzuk, esaterako jasangarritasuna edo naturarekiko errespetua, aldi berean berrikuntza eta garapenarekin ere nahastu litezkenak askotan pentsatzen dugu, ez? Berrikuntza eta garapena etengabeko abiaduran eta bat ere albokalterik begiratu gabe izaten direla, baina kasu honetan berak baloroiek uztartzen edo asmatzen du. Hori transmititzen du behintzat. Bai, ezpeirik gabe. Dena oso sonda zaindut egiten duelako alde horretatik, eta errespetu osoz, ez dago alperrik, eta aizu hemen egingo diot, bere tartetxoa ternuari, ez? Ternua ere bide horretan sartuta dagoela aspaldi da. Eta ez itxuragatik bakarrik, ez interes edo asmo komertzial huts batetik bakarrik, baizik, eta begia da bere filosofiatik ari dela, ez? Alde horretik Euskal Herriko marka hori mundu osora zabaltzen. Eta bide horretan bat egin dute biek ala biek, eta elkarrondo entenditzen dira, eta bide horretan ala segitzen du. Eta gero bat estilo ere lehen aipatzen nuen, estilo alpinoa bat ez? Honek sustatu eta erabili duena beti, eta beti izaten dugunean 20 urtetik ora dira, ez? Bera goi mailan dabilena, eta hori erakutsi du. Gaur egungo menditzaletasunaren balioak erakusten ditu. Aipatu dugu Jireideren agerraldi edo Jireidek egin zuen aurkezpen edo delako hori. Aitor, jaialdian sartuta 15. ekitaldi aurten eta jada egonkortuta eta gora doanaren SL aurten mundu mailako 16 estreinaldi izango dituzuela. Bai, beste modu batetara irakurrita 16 zinegile edo ekoiztetxek hautatu dutela BBK Mendi Film Bilbao Bizkaia beren lanak mundura aurkezteko. Erakusleio bat gara, ezpeirik gabe, erakusleio bat, egia da, tokikoak direla horitako zenbait, baina baita nazioarteko estreinaldiak ere, alegia kanpotik, Australiatik, Frantziatik, Inglaterratik datozen produkzioak, eta hemen estreinatuko dutenak beren pelikula. Gero bide egin dezaten, beste festival batzuetan, eta geroago, eta ziurnik hau gai hau ere atarako zegoa, plataformetan, eta bar, eta sarri jezen, ezta? Baina, estreinaldia hemen, zer eta Bilbon, Euskal Herrian. Hori bada, zerbaiten seinale, beraiek ere garrantzia ematen diotenarena, eta ala hautatu dutela, ez? 16 mundu mailako premier edo estreinaldi, Europa mailako bat, Espainia mailako ere hainbat, bai, arrastori badago, ez gaude itxututa, esan nahi dute, premierrak baldin badira ondo, zoragarri, horrek ematen dizuen punts hori gehiago izaten dutelako, baina, bestelakoan, hemen bada mugarri bat, dela bertara aurkezten diren pelikulek gehienez, zaharrean 2 urte izan barri justela. Eta, azken batean beraz, izan estreinautakoak edo ez, Euskal Herrian ia estreineko erakusten diren pelikulak dira guztiak, beraz, bertara joaten diren mendi zaleentzat, oso gauza berriak, freskoak, bertan ikusiko direnak.
mendizalerekin horriz joko bat egin duzu. Badira mendizaleak edo alderantziz edo nola da hori? Besteak beste 5.000 gora suskriptore dauzkagu. Mendizale, deitzen diogu gainera, beraz alde horretatik arpide horiek guztiek badira, ez? Eta bai, lehen aipatu dezu Julen, 15 urteko ibilbidean eta sendotasun baten lortu dela ibilbidea honetan zera festivalak, ez? Horitzen naiz orain ditikan 2008an sortu eta lehen 4 urteetan Gasteizen jaialdia egiten genuenean, Europa Jauregian edo eta berrin baita ere Artium museunean, berezikian ikusten zirenak izaten zirela, borixe ez, erropak teknikoarekin eta oso mendizale profileko jarrerak eta jendea, ez, ikusleak. Hori mantendu da, baina areagotu zabaldu eginda, ez, eta orain da garaia, adin guztietako eta klase guztietako eta tenore guztietako jendea agertzen zaigula, eta batipat jendeak ulertu dela zinea dela hau. Ez dela bakarrik, borixe ez, garai bateko diaporama bat, baizik eta bai, zinea dela, hemen gideak daude, nubandak daude, hemen arrazkiri gintza oso landua dago, bai, zinea baloratu egiten da dagoeneko, bai, urte batzuk badira, eta horretaz, ikusleak ere asko horretara etortzen dira, eta bueno, gero oso polita da baita ere, maixamar errepikatzen dira zuzendarietako asko, izen handia duten zuzendariek, ia urtero egiten dute ekoizpenen bat, urtero ez balin bada 2 urtez behin bai, horretan ja jendeak hori ezagutzen du, eta ja badak izin datorren, eta zein balin badator zei bilbide izan duen, eta bueno, ja konparatzeak etortzen dira, honek, aurkeztu zuen orain dela 2 urte, beste puntu batekoa zen, edo ura gainitu egin du, eta bueno, horrelakoak, eta estiloak, ja jendeak oso nabarmen bereizten ditu, ez, Ipar Ameriketatik datozen pelikulen estiloak, Poloniatik etorri litezkenak, Inglaterratik etorri litezkenak, hemen bertako direnak, estilo diferente horiek guztiak, ez? Eta, bueno, hori aberatsa da oso. Beraz ari da, jaialderen inguruan alamoduzko katedra bat sortzen, eta? Ondo esan da, bai, badago katedra bat, eta, bueno, oraindik ere bide eman barrio gure ikuste, katedra horri, miran, gritak edo horlako gauzak, eta ja geoztak gehiago ari gabitere sustatzen, eta, bueno, hori politia da. 59 pelikula Aitor aipatu dugu, horietatik 56 lehiaketan izango direnak, ez dizugu eskatuko, bakoitza banaka aletzeko, ze bestela jaialdia haste den egunera arte mentxe egongo ginateke, baina egiguzu, menu horren aipamentxo bat edo... Bueno, azpimarratuko ditugu batzuk ezpeirik gabe, bat, eta hasiko naiz gainera, 56etatik begira, salto egingo dut eta aterako det hortik kanpora, lehiaz kanpo aurkeztuko denetako bat, badelako, bat omenaldi eta tributua, eta bi, sekulako potentzia daukan pelikula bat. Historian, mendizinemagintzaren historian, sarituena izan den pelikula. Sea to Summit. Michael Dillon, zuzendari zinegile australiarraren lana da. 80 eta hamarkadako eta hura dakar, Michael Dillonek besapean nazioarteko zine festivalen edo jaialdien aliantzaren saria jasotzeko. Aurten emango zaio aitortza hori, polita da hori, Ozeaniako zinegile bati egiten zaion aitortza delako, eta nolabait ere eurozentrismo eta Ipar Amerikako zentrismo hori kendu egiten duelako, eta Michael Dilloni aitortza guztiak egin behar zaio. Michael Dillon izan da, Sir Edmund Hillaryren egilea, ebeko zinegile nagusia, 5-6 lan baditu, 200 lan baditu ja Everestaren inguruan eta sortutakoak, eta bueno, hau izan zen bat, ez, eta hau xe, Everest Sea to Summit, izango da nolabait ere extra bezala ikusi ahal izango den pelikula, baina ez hori bakarrik. Michael Dillonek behin jakin zuenean, Bilbora etorriko zela, saria jasotzera, eta Everest Sea to Summit proiektatzera esan zuen, aizue, badauka artxibo zaharretatik berregin dudan pelikula bat, egungo testigantzak egituta eta abar, eta hori gustura estrenatuko nuke Euskal Herrian, Bilbon. Hortxe, zein eta Michael Dillon. Eta zuek zalantza egin, ez da? Bueno, pentsatuko dugu. Programazioan tartetxo bat egiten daukagun. Begira, hori badator gainera, saio ofizialean, beraz, lehiara dator, eta Everest, The Boy Who Dared izena duen pelikula, eta hura, estrenaldi izango da. Michael Dillon, beraz, 2 pelikulekin dator. Pelikula gehiago esatera batrako hasiera ekitaldia beti izaten da ez, oso jendeak kutxuna izaten duena, eta beti behiz jota izaten duena, zer ekarriko dute hasiera ekitaldian, beti izaten delako zerbait impactantea. Aurten jendea butaketatik altxea ezin da geratuko da. Halako pelikula bi, batipat altxea ezin da geratuko da Alastair Learen Ephemeral deitzen den pelikularekin. Alastair Lee zuzendari britainiarra da, honek dagoeneko ibilbide oparoa du
BBK Mendifilm Bilbao Bizkaian, geurean hainbat sari eta lortutakoa da, eta urten apustu berakutsi zigun. Eskozian, neguan egiten den eskalada. Eta bueno, hori horrela aipatzea da, sekulako barbaridadeak egiten dituztean, baina hori kamera batek nola jaso duen. Ikusgarria den pelikula bat, Alastair Lee bera ere present, bueno, berak ere estilo hori aukeratu ez, bera ere nola grabatzen ari den eta bere buru erakutsiz, eta bera narratzaile bihurtuz gainera, filma honetan, filma britaniko handia daukan pelikula bada, aldi berean ez, umore puntu bat oso friboloa batzutan, baina ikusgarria, oso ikusgarria den pelikula bat, estrenaili horretarako. Eta gehituko zaio, humore, empatia, goxotasun printza oso on batean, Egolan pelikula. Film laburra da, Ignasi López, zuzendari zinegile katalanak dakarrena, honek bi aurrekari baditu, bata Via Crucis eta bestea El Gran Hito, eta honek berizgarria zer du, animaziozko pelikulak aurkezten dizkigula. Stop motion teknikaz egindako animaziozko pelikulak, bi txontxongilo daude hor protagonista, Bruno Masi eta Marek Holek uste dela, bi alpinista horiek jarriko ditu antzestokian, haiek protagonista bihurtuko dira, eta antzestokian diodanean, bueno, aurreratuko dizuet. Bilbon izango dira biak ala biak, baita ere, txontxongiloak ere geurean. Tira, hortxe. Lehenengo bi atleta potenteak izango dira. Agertokian agertu bezkigu. Ala, ze ona. Bai, eta, bueno, dagoeneko horre irudi eta zertxo baita ikusiko dezu, eta Egolan horretan, oso polite, oso happy, baina zaska bat ikerregarria izango da, maigainan jarriko dena, esan ez, alpinismoan, bereziki, zer da landu izan dena joan deneko denboretan eta joan deneko urteetan, hau da egia, egin diren balentria horien benetako kontakizuna, alpinistek zertaraino gorde dituzten egiak, zertaraino gorde dituzten gailurrak, bai edo ez, etika hori, zer esan handia ekarriko duen pelikula bat alde horretik, alpinismoan beti hor erdi ezkutuan egon den fabula hori, nolabait ere, maigainera ekarriko duelako, oso modu simple batean kontatuta, baina zuzenean. Egoland. Ai, erori inda, oi. Ze hori ere bada ez, Aitor, nik uste dut pelikula hauek jada, hasiera batean, agian, lehendabiziko urteetan eta jendeak, irudi ikusgarriak. Irudi ikusgarriak dituzten pelikula dira, baina mezuak transmititzeko, eduki aldetik, balore aldetik lehen aipatzen genituenak, aukera ona da, kanalo ona da mendizaletasuna eta alpinismoaren inguruko guzti hori ezagutzen joateko. Bai, berezkoak ditu, mendiak balore positibo ikeragarriak eta oso onak, baina horrez gain, bai, eta pelikula hauetan denetarik jorratzen da, ez da bakarrik espektakularia da, bai, hori ere bai, alegia ikusten dira eskietan eta Free Rider pelikula ikusi besterik ez dago, ez da, hor Simonan Jatamaten eta Victor de Lecu iatzen ikeragarrizko maldetan eta elur malda ikusgarri batzutan, espektakularia da hor dago eta pelikula bikain bada, baina ez da egia da hori bakarrik, gero gai sozial asko daude, itzengo da istripuetaz, itzengo da elbarritasunaz, itzengo da saminaz, itzengo da suizidioaz, eta itzengo dira hainbat gauza alaiago edo positibo edo biziagoetaz, ez da? Bizimodu sostengarrietaz, jendearen geuz eta apustu garbiagoetaz, hor aurten nabarmen, igo da bizikleta ibilgailu bezala erabiltzearen aldeko pelikulak eta apustuak, orain arterik da, bizikleta present izaten zen, baina aurten, harrigarrian hasi da, eta gainera, 7 pelikula edo badira, bizikleta protagonista denekoa, eta denetan aldarrikapen ia berdintxuarekin, esan ez, gure karbono arrastoa alde batera utz dezagon, gertuko playgroundetan jolastu, eta gertuko playgroundetara arrimatzeko ere, saia gaitezen, zeretik ez, bideak eta bizikletaz eta lotzen. Eredu oso politak daude, oso ederrak daude alde horretik ere, eta gaitegiak ere asko zabaltzen dira, bai. Aipatu ditugu 59 pelikula izango direla, guk pixka bat etxera egingo dugu Euskal Ekoizpenen inguruan arituko gara, Aitor. Guztira 10 izango dira Euskal Ekoizpen bezala jo genitzakenak, eta gero hoietatik 3 euskarazko film bezala sailkatu edo katalogatu genitzakenak. Eltzear horietako bat, Mikel Gurrearen 18 minutuko filma. Konta iguzu? Mikel Gurrea, Mendifilmen.
Bai. Bogan dago, entxe. Bigarren kafeko entzuleak askotan entzun du Mikel Gurrea, bueno, zinemaldi izan zenetik, Donostiako zinemalditik, surorekin, Oker Espaniz abenduan bian estrenatzen dute gainera, film ikaragarria esan genuen, baina Mikel Gurreak badu mendiarekin lotutako beste lan bat, eta hori ere abenduan estrenatuko du. Bai, eskalada, Euskal Gatazka, nera bezaroa, denakola pixka bat uztertzen ditu, eta aizea osez, eskalatzaile arrasatearra, oraintxe 19-20 urte ditu aizeak, Euskal Panoraman oraintxe dagoen emakumerik potentenetako bat, eta, ura protagonista bihurtarazi, eta eltzear film laburra, sutila, gozoa, batipatere gaiari eutxita ausarta, sortu du, eskalatzaile bat, protagonista esan da bezala, bere preso dagoen anaiari zuzentzen ari zatzaiona, eta bai, oso filma interesgarri hau kimuak sailean edo hautaketan sartu zen, 2021 batean, gero Veneziako festivalean estrenatu zen, handik gero zinemaldian bertan ere lehiaz kanpo proiektatu zen, 2021 batean, eta gero aurten bertan urruti gabe, mendi zinema jaildietan Trenton proiektatu da. Eta alako batean, badator baita ere, noski etxera, mendifilmen aurkeztera eltzear, euskarazko filmetako bat egia da, eta Mikel Gurrea bertan izango da, bere lan hori aurkezten, beraz, egia da, zuro, hasta honetan bertan estrenatuko dela zinema komertzialetan, eta biaje horretan baita ere, lanak izango ditula Mikelek, geurean ere bere lana aurkezteko. Gero horrez batera, itzalak. Hori da, itzalak eta gur hartzai dira. Eta gur hartzai. Itzalak, hau ere Gipuzkoako, urretxuko egile baten zera, Alex Izagarrena. Alexek badoko ibilbide bat mendifilmi lotutakoa, bere garaian mendi short lehiaketa antolatzen zenean, amateur egileentzat zuzenduriko film laburren lehiaketa, irabazi zuen, Fandango, lanarekin, eta garen segidan, ausartu zen baita ere, 2018an bere lehen film luzea izan zena, aurkeztera, eta saio ofizialean parte hartu zuen baita ere. Eta orain garaia, urte pare bat hartu zituena, esateko, badukat gai oso potente bat. Eta hori landu nahi dut. Eta gai hori biltzeko, protagonista unibertsalak hartu ditu. Nibes Meroi eta Romano Benet, alpinista italiarrak, Reinhold Messner tirolesa, lakoak bildu ditu bere pelikulan, eta jarri ditu itzalez egiten. Zer da itzala? Batipat mendiari lotuta, baina berdin izan liteke beziari ere lotuta, norberak bere motxilan sartzen dituen harria handi horiek, ez? Gertaera latzen bat edo ilunen bat edo gertatzen zaion ark beti goretzen du alako zerbait motxilan, eta itzal horietaz ari da, ez? Itzaletaz, beldurretaz, eta hor Andoni Ormazabal baita ere protagonista bihurtzen du, Andoni Ormazabalen anaia Xavier gaurain dela urte mordoska bat zendu zen mendietan, elurretako lehoina barra izan zen, Xavier Ormazabal estatuan hori lortzen lehena, eta haren oroitza ekartzen du Andonik, ez? Eta haren oroitza ekartzen duen bezala Andonik, beste protagonistek ere, Juan José Sebastián ere gehitu, biltzen dute alako historio bat, esan da bezala, ez? Itzal horitaz, zama psikologiko horitaz hitz egiteko. Oso korte politiko pelikula da, oso ondo landua eta batipat, denboraz egindakoa eta aldorratik gusto ondikoa Alexeke aurten dakarkiguna. Eta bestea, gur hartzai. Julen Zubiete, zuzendari, Orduñako zinegilea, ibilbide politia daukana ikasketetan eta bar, baina honekin estrenatuko dena zuzendari profesional bezala, lanekin. Eta hemen egingo du debuta, mendifilmen, eta segurunago, Mikel Gurrea zorain hitz egiten ari garen bezala, Julen Zubietez ere hitz egingo dela, hemendik aurrera begira ere. Julen Zubietek, gainera gai oso etxeko bat edo gertuko bat auteratu duz. Jose, hartzaia, Gorbeiko hartzaia, langintza horretan baia erretiroa hartzear, eta Julenek oso gertuko izan du Jose. Haren oso arrimoan ez daukatelako bereiek ere baserria. Eta alakoaten otu zaio, hau dokumentatu beharra daukat. Eta jo du Joseren gana, eta Joserekin partekatu du denbora. Denbora baserri batean. Hartaldearekin eta txakurarekin, eta listo. Beraz, dauka errimo hori. Goxoa, lasaia, patxadakoa. Joseren errimokoa. Jose erretiratzer dagoen gizaseme honen errimokoa. Oso gozoa, soinu bandan Paula Olaz,
beraz, berme handia baita ere, pelikula on batetarako, eta alde horretik, Josebak, bere lehen obra izateko, esan oso lan txukuna dakarki. Beraz, euskerazko hiru film, bikain, aurten ere. Hortxe, film horien inguruko aipamena. Aitor, aurrera jarraitu behar dugu, eta nik aurtengo ekitaldi honen beste izen jarriko dizut mai gainean, Andres Espinosaren izena jarriko dizut mai gainean. Entzuleak kokatze aldera esango dugu, Mendi filmek, sus argitaletxearekin, hainbat argitalpen egin izan ditu, lehenengo Everesten inguruko izan zela uste dut, Aitor, bigarren Ainurrategian nahien ingurukoa, urtengorako, Andres Espinosa bakarrik eta libre komikia ondu dute, Ramon Olasagastik eta Cesar Lagunok, eta Andres Espinosa garbi izango dizut, lehenengo aldiz entzun nuela bere izena, aurkezpen ekitaldi ikusi nuenean. Eta hori da, polita, belaunaldi hauentzako, da, gerra aurreko pertsonaia bat, baina gaur egunera egin zituenak oraindik ekarrita ere idolo bat izango litzatekeena. Garai hartan egin izanak oraindik ere balio gehiago ematen dio, garai hartan bertan rekonozitu zitzaion egia da, nazioarte mailan rekonozitzeraino, izan zen nazioarte mailan eliteko alpinista bat konsideratua, Andres Espinosa, zornotzarra, eta bereziki 1920 hamarkada horretan, eta gerra aurreko urte horietan, sekulako eta bi egin zituen Andres Espinosak, mendizalea, naturazalea, bakartia, horregatik ez, bakarrik, hori beti, baina askatasun zalea, ikeragarri askatasun zalea. Oso gazteik aita galdu zuena, eta aldorretik 5 kideko familia batean zarrena izanik ardurak hartu behar izan zituena, lasterrera aitak kasi koinordekotzan utzi zion lanari utzi behar izan zion, lekaro zen ikaslezan atxo eta gero, Naparroan, eta Bilbora jo zuen, testila lantzen zuen fabrika batera, baina nahen gizon haitxita, eta alakoten erabaki zuen, bere ondarea esaltzea eta irabazten zuen diru horrekin munduan barrena batera eta bestera ibiltzea. Ordurako ja, hasi Zornotza inguruko mendietan, gero Euskal Herriko mendietan, gero Iberiar Penintsulako mendi kateia guztietan barrena ibiltzen joan zen, eta la lortu zen berez, bere lehen horrela highlight potentetako bat, ez? Aste beteren buruan, egin zituen Bakarka, Mont Blanc, eta Matterhorn edo Zerbino. Mont Blanca bakarrik, lehena izan zen. Giarik gabe Mont Blanc igo zuena. Ze ordura artean dena zen koto itxia, edo gidekin zoa zara, edo ezinezkoa da aruntza joatea, eta zer eta azaldu zen, zornotzar bat, bere kabuz, eta sokarik gabe, gai izan zena Mont Blanc igotzeko. Arnaiz 1926, 7 inguru horietan, ez? Alpargatekin. Sekulako tipoa zen, alde horretik mendizale bezala, oraindik ere esan bezala mirestekoa, eta gero jarritu zen bideo horretan, ekin zituen Afrikako hainbat eta hainbat mendi, jomuga bezala behin jarri zuen Himalaia, artean lehenengo 8.000koen konkista berri zenean, 1928an Kantxenjunga jarri zuen jopuntu bezala. Eta Kantxenjungara joateko Alemaniako espedizio batekin egin zituen harremanak. Bideo bat izan da, etzen nor nahi. Bazuzkan bi ezaugarri, bata, tipo sosoila, herritar normal bat zen, soila dio danean etzen klase aldutako tipo bat, ze orduan mendian. Garai hartako alpinismoarekin lotu genezaken eta urruti gabe, zaugarri, Antxon Bandresekin lotuta, ez? Arekin harremana izan zuen, Antxon Bandres, orduko Antxon Bandresekin, ez? Zera, Euskal Napar Federazioaren sortzaile izan zenarekin, eta mendizaletasunaren sustatzaile nagusia izan zenarekin. Eta ark ere bultzatu zuen Andres Espinosa bere bideo horretan, ez? Hortaz, nolabait ere erakutsi zuen mendiaren demokratizazio bat, alegia denentzako irikia zegoen espazio bat bezala, eremu bat bezala erakutsi zuen mendia, eta Andres Espinosak hori guztia egin zuen, gehi aparte, esan dakoa ez, ikasia zen, jantzia zen, doatxua zen gainera, ez? Intelektualki oso, frantsesa oso ondo dominatzen zuen, hizkuntzak beraz, eta munduan barrena ere bideiatzeko, ez zeukan inongo arazorik. Hortatik, esan da bezala, Alemaniako espedizio batekin, lotu zuen harremana, Kantxenjungarako bidai horretarako, baina, karo, bidaia. Baina Euskal Herritik Bilbotik abiatuta, hilabete oso bateko bidai izan zuen, Darjeelinera, Indiara iritsi alizateko, itsasontziz, trenez, eta iritsi, eta zer jakin zuen, Alemanak, egun pare bat zirela, Darjeelinetik abiatu zirela Kantxenjungara. Ez zirela haren zain egon. Eta orduan, berak batu nahi zuenean haiekin, orduan antzeuden enbatxadariek ez zioten utzi joaten bakarrik. Pentsa, ze frustrazio izan zen hori harentzat, 1921 urtea izan zen,
ginelak eta bi egin zituen debeko norbait ere saiestu aurrera egiteko, ez ikusi zuenean garbi ez ziotela utziko, amore eman behar izan zuen, alaxe itzuli herrira, Euskal Herrira, baina promesa batekin esanez, beste urte pare batean landu egingo dut nik proiektu hau eta itzuliko naiz. Gero jak erretorri zen. Eta bera, bando nazionalistan aritu zen, gerran, Bilbon ere preso egon zen urte batzutan, eta gerra garaioirek oso markatu zuten, hainbeste, zen ja handik aurrerakoan, baztertu egin zuen erabat mendia, nola izateko oso pertsonaia eredugarri eta popular bat izatetik, gurtua izatetik, pasatu zen bera erabat anonimotasun handi batetara, eta laxe bizitu zen, 1980 eta ezakit zein urtean jazendu zen, baina luzarora arte. Baina, esan da bezala, esango nuke historiako euskal alpinistarik onena. Izan zela Andres Espinosa. Ideia batekin urratu dut arima, plastikoz kolore baten bizitzari begira, igaro zaiten bora. Esango nuke, argi utzi digula Aitorrek zein soka, zein arrasto jarraitu behar mendizimen, baina tira, hortik aurrerakoak ere norberak deskubritzeko modukoak ere izango dira, programa ardatz eta programa zoragarri horren albobietan aipatu dugun oinarrezko kanpamentu hori, giro ezin hobea, mendia maite duen eta mendifilm maite duen zaletasun hori guztia bilduko baita abenduan, eta esan da bezala proposamen ugari, emakumezkoen presentzia, euskararen presentzia, euskal produkzioak, literarioagoak, poetikoagoak, zinematografikoagoak, mendia soil-soian heltzen dutenak, denetarik izango du mendifilmek, eta egia esan plazerra da jakitea, osasunez, indarrez eta 15. saionetan hortxe dabiltzala oraindik ere erronka berri heltzeko, izango dugu aukera datozen asteetan ere hor esango nuke aipatu gabe utzi ditugun hainbat bestelako ekimen paralelo eta aipatzeko, baino Aitor Helduaien Mate hori eskerrak eman behar dizkiogu, alako argi eta garbi eta alako ederre gauzak azaltzeagatik eta gonbidatzeagatik, gonbiterik egin gabe, ezinbestean onartu behar den proposamen hortara. Mendifilmeko komunikazio ordorona agurtuko dugu, lagunare badaetxe honetan, eta Aitor, mila esker. Nahi duzun arte, lan asko duzu aurretik, baina esango nuke, esairak badio ez, gustoko bidean aldaparik ez dagoela, eta zuek sokatik helduta edo sokarik gabe Espinosa bezala egingo duzuela bide hori aldapan gora datozen hastia betan. Hala izango da, seguro. Arrimatu eta Bilbon bizitu histori hori guztia. Aitor Helduaien eskerrik asko. Zuei. 2 minutu eskas arratsaldeko 6etarako agurtzen ere hasi behar dugu, eta Julen Goikoetxea, oraindik ez dakizu ostiralera arte edo datorren astera arte noiz arte agurtzen zaitugun, baina gezurra badirudi ere, edozein egunetarako agurtuta ere, ongitorra izaten zara etxe honetan, ez dakitu sondu nola baina. Nik ere ez, baina tira. Eskerrik asko, Julen. Ondo izan. Goiuri izu egunero zara ongitorria. Bale, eskerrak. Beldur nintzen, Bai, hoxe. Gainera, lana, hau bukatuta, Haze aste artea, hemen geratzen zeguna. Merendola. Afari merienda. Aizue, ez dizugu kontatuko konta ez daiteke, baina badu bigarren kajak eskuartean proiektutxo bat Durangoko azokan alako bombazoa izango dena. Hortxe utziko dugu, ze hortik aurrera kontatuko genuken edo zer spoiler txiki balitzateke. Akaso joango gara gauza txikiak kontatzen, eta bide batez gonbitea luzatuko dizuegu, igande honetan, 7 aldizkarian publikatuko den, lana irakur dezazuen, ze bertan dagoeneko, hasiko gara inbat gauzatxo kontatzen, akaso astean zehar ere bai. Horixe, gehiago ez dizuela kontatuko. Eta kantu batekin agurtu behar genuen, baina ez du nahi, eta ez badu nahi. Horrelaxe agurtu beharko dugu. 30 segundu arratsaldeko 6etarako kantuare erdibidean moztu beharko genuke, Goiuri ez izarandia, bihar arte entzulei dagokionez, baina hemen geratu lan asko daukagula. Eta zuri entzule plazer baduzu, bihar arratsaldeko 4 eta 5 hementsi izango gara, naiz irratian, bigarren kafean. Izan ondo, arratsalde ona pasa, eta bihar hemen elkar ikusiko dugu. Aio!
Keep calm and bigarren kafea.